Egunon guztioi, egunon gorlatik, hemen mikrofonaren beste aldean, Jokin Etxabe eta Josu Marzu, egunon Jokin. Egunon, 51. edizioa, nolako euraldi petrala, euria, hotza, gorlan elurra ere izan dugu egun hauetan. Ez dakit, gaur txirrindulariek sufrituko dutela uste dut, gaurko temperatura eta klimatologia egoerarekin, gaur egun gogorra izango da gorlan. Bai, egun gogorra esan duzun bezala ez, eta azkenean ikusten ditu plazako lehengo irudiak, eta Bergarako plazan, lasterketa prestatzen, moton lase guztiak, motorrak prestatuten berrikuntza, euskau estribilen Jokin, bigarren moto bat izango dugu, ezta? Bai, aurten streamingeko lan honetan ere beste aurrera pausu txikitxo bat eman dugu, motorrek kalitate saltoa emango dutela argi daukagu, errealizazioan ere Bai, Xabier Bengoa daukagu horten, errealizazioan gurekin batera, laguntzen. Xabier Bengoa, danon artean ikaskuntzak eta formazio honetan asko ikasten gabiltzan gauza bada, lan asko eta burutze uste asko ematen digu, baina bideo honean gaudela uste dut etorkizunari begira. Eta polita da ez, lokatza bezalako txirrindulari eskola batek bere streaming propio izatea eta kilometro zero egindako lan bat izatea, ez? Hori da. Eta hor ikusten ditugu ja, lasterketan sartzen, lehengo txirrindulariak herriko plazara heltzen, dortxalak ere aurrean ditugu, esan bezala Gorlako igora Euskaldun torneoko laugarren proba da, atzo berriatuan San Gregorio sarea euki genuen, Alain Suarez Euskadi Fundazioko txirrindulariak irabazi zuen lasterketa, eta ia gaur Gorlan zer gertatzen den. Gaur Gorlan lasterketa desberdina, Jokin. Oso desberdina, atzoko lasterketa, igotzaile peto-petoek ere pasa lezaketen lasterketa da, oraingoan berriz, desnibel handiko lasterketa, kilometro oso gutxitan, eta euraldi honek asko baldintzatuko du, seguru nago hor Valentzia edo Sevilla inguruko txirrindulari batek gaur sufrituko duela hotzaregandik. Bai, eta aurten Gorlako igoera berrikuntzekin dator, ez? Hemen ikusten dugu oraintxe bertan errealizazioa jarri duen irudia Gorlako igoerako rutometroa. Zer esan rutometroni buruz, Jokin? Bai, beste aldaketa txiki bat eman diogu, nik uste Azkaratek beste zailtasun txiki bat emango duela, eta kontuan hartu behar dugu, bai, Elgoibartik Bergara arteko zati horretan dena goraka doa, errepetxo eta mendate ez puntuagarri batzuk ere badaude hor Sigmalet eta Soraluze inguruko mendate piko txiki eta motzak, eta horrek nik uste asentziora heldu horretik lasterketa gogortu egingo duela. Bai, eta ez hori bakarrik, azken finean antolakuntzatik aurregurteko taldeekin hitz egin ostean ikusi dugu, ezta? Lasterketa kontrolatzeko errezagoa da talde indartsuenentzat Aizpurutxon, beraz aurten Aizpurutxo kendu, Azkarate sartu eta pixkat lasterketa irekia guzten dugu, ezta? Bai, Aizpurutxok azkenean, lasterketan aurreko pelotoia eta bigarren taldearekiko bat egiteko aukera hori ematen du. Hori gertatu zen aurreko urtean. Bai, lauean lan egin dezaketen txirrindulari desente daude, hor agrupatu egiten da guztia, eta talde lan potente bat egiteko errezagoa zen. Iezaldea bera botatzeko errezagoa. Errezagoa, modu honetan nik uste, Azkaratea Bapatean hasten da Gorla jisten. Bapatean hasten da, mendate motza baina pikoa da, eta errepideak, imana duela esango nuke, variante luzea bai da. Batez ere hor Soraluze aldean horre errepideak asko eusten du, eta horre iesaldi batek lan gehiago egin dezake, eta pixkat pelotoia gehiago estutu asentzioko lehen aldapetan sartu horretik, ezta? Bai, horre ikusten duguna, Azkarate bajatzen, bihurritu egingo genuen, Azkarate sarretik Elgoibar aldera bajatzen, hori, obrak eta errepidea ez dago momenturik onenean, eta, berritik egia da, pelotoiak abiadura handia hartzen du bertan, eta, egia da, iesaldiak pixkat penalizatu lezakeela, iesaldiari, segundutxo batzuk kentzeko aukera izango duela pelotoiak, baina, ikusiko dugu.
Jaitsiera bizkorra da. Oso bizkorra, 80 orduko abiadurak hartuko dituzten errepidea da, zabala eta pelotoian gozo joateko tokia. Bai, eta baina berra iritsita, Asentzio Angiozarretik, bigarren mailako mendatea, 5,1 penditza, baina Angiozarretik hasten da benetako portua. Bai, Asentzio trampa den mendatea da, trampa du, azkenean Bergaratik Angiozar arteko zona hori errepideak gora egiten du, 3-4 aldeko portentai horrekin, taldeek asko jo lezakete, gurpilan doana, babesean doa, naiz eta ez eman, eta gero Asentziok 3 kilometro piko ditu, eta bertan 9ko penditzarekin, bataz bestekoarekin, oso mendate pikoa da, eta bueno, beste gehigarri bat izango litzake lasterketan. Bai, horrek urtean esperimentu bezala protu genuen hau, eta ondo irten zen esperimentu bat zen, iesaldeari jokoa eman zion, lasterketaren pixkat dinamika taktiko aldatu zuen, eta aurten, aurretik egin dugun aldaketarekin, ian nola heltzen den lasterketa, gorlako azken iguaren aurretik. Hori da, Asentziok aurrek urtean, ez dakik gogoratuko duzun, nola... Euskadi Fundazioan zegoen Aitor Agirrek ere nolako jokua eman zigun, Mikel Untzillak, bertan nolako eta Telkoneko bi txirrindulariek zelako mugimendu onak egin zituzten, Aimar Alartziak gero mendiko sarea irabazi zuela, ez? Eta bai, lasterketa polita izan genuen, egia da pelotoiak kontrolpean izan zuela lehenengo instantetik lasterketa, eta gero gorlako 4-5 kilometro faltan, iesaldia batean bota, eta favoritoek jokatu zuten lasterketa. Bai, Aizpurutxok, lehen esan dugun bezala, hor talde lan horrek, minutu asko jaten dira. Ihesaldiaren zati handi bat kendu zuen, hor gogoratzen, ez baldin manago oker, minutu terdi, 2 minutuko abantaia zeukaten, eta bertan Ker Pharma taldeak, Finisher taldeak nolako lan egin zuen, talde lan bikaina, naiz eta gero, errematea falta zitzaion Iker Gomezekin bertan. Bai. Baina lasterketa polita, aurten ikuste, eguraldiak baldintzatuko duela asko, eta hor bertan ikusten ditugu Kartsa kotxeak, Kartsa aurten gorlako lasterketako kotxe ofizial guztiak jarri ditu, beste pausotxo bat, Josu. Bai, beste pausotxo bat, Kartsa, eskerrak, ia esan ekarpen garrantzitsu egin du aurtengo lasterketarako, eta bai, Kartsa. Eta jokin, haien momentu da pixkat aurrek urteko lasterketaz hitz egin, eta pixkat aurtengo lasterketako favoritoak aipatzeko, aurrek urtean bigarren egin zuen Pedri Kraus izango dugu hemen, rally taldeko, Fundación Benicadel, Hego Afrikarra, mundialean egon dela, munduko txapelketan, eta printzipioz favoritatako bat. Bai, oso txirrindulari ona, bertan, gorlan bigarren egiteak edo zein erkeztu egiten, aurreko urtean ere berak esango nuke, Amesti baino lehenago berak jozuela erasoa, gero horre beste txirrindulari batek ez nago okerrez, eta txirrindulari zen itxi ziona, baina uste dut berak jozuela Ugarrixatik gora, edo Ugarrixa eta Amesti arteko zatian erasoren bat, Finisherren lana zapusteko. Bai, Cajarruel ere fuerte jarri zen Antonio Gonzalezekin. Gero ezin izan zuela hemen goian irabazi, pixkate punts falta txiki hori. Eta azken finean, Jese Mariz, aurten Teknosilba taldean dagoen txirrindularia, garaia izan zen. Aurten ez dugula Teknosilba taldea gorlan izango, baina izango ditu, ez? Rally taldea eta talde portenteak, Kortito taldeko txirrindularien bat ere izango dugu, Hector Fernández eta Aimar Tadeu euskalduna. Bai. Eta errepasatzen pizkatxo bat, Josu, zer deritzozu talde indartsuenetan azten bagara? Talde indartsuenekin azten baldin bagara, errespetu guztia historiko batik Cajarrueli, ez da? Cajarruel bezalako laster talde batek aurten Frantziako turrean izango den taldea nolako inbitazioa jaso duen, zenbat urte egon den hor, babesle bezala, eta nik uste, gaur egun txirrindularitzak duen egiturarekin aukera bikaina, eta babeslearentzat postasun handia izango dela bertan egotea.
Bai, eta, bueno, Caja-Ruralek izen handia dauzka, baina izenetan handiena Iker Perez. Espainiako kopan asko ibili den txirrindularia, gorutzak guztiak utzi dituen txirrindularia, laugarren urteko aurrek urtean estaiare Caja-Ruralen favorito nagusia izan daiteke jokin. Bai, azkenean Espainiako kopan korritu dituen lasterketa hauetan, mendatetan gora demostrazio handiak eman ditu, nik uste indartsu datorrela, txirrindulari indartsuenetako bat gaurko pelotoian, eguraldiak gaur zeresan handia emango du, baina... Eta gogoratu, Caja-Ruraleko zuzendariak atzo Iker Perez ez zuela berriatuan jarri gaur gorlarako erreserbatzeko. Aukera ona izango da, Iker Perezentzat, hemen eskuak altxatzeak, bakigu zer esaten duen, eta Padron Kopa Espainian, azkenengo mendate, garrantzitsuan ikusi genuenez, 7-8 txirrindulari geratu ziren, eta Iker Perez jo zuen azkenengo eraso hori, mendatea ere berak pasa zuen lehenengo, naiz eta gero, helmugara heltzean, ezin izan zuen garaipena lortu, baina Gorlan azkenean goian bukatzen den lasterketa da, afizionatu mailan lasterketa gutxi bukatzen dira horrelako mendate batean, eta favorito nagusia guretzat gutxienez. Beste izen batzuk, ez? Caja-Ruralek baita Jan Hernández, frantziarra, esperientzia duen txirrindulari egoera luzeetan, paukoa, pasaden astean erori zen, baina esan digute puntako forman iristen dela, nila girela baita, Astana Devon ibilitakoa. Bai, azkenean txirrindulari oso ona, kontinental, profesional mailan ere esperientzia txikia ere badu, Astana Debo taldean izan zen, aurreko urtean, Giro de Aostan oso ondo ibili zen, 20en artean hor ibili zen, Oiartzunen ere abuztuan lasterketa gora beratxua, bertan lasterketa irabazi zuen, eta hau ere ondo ibiliko dela, badakigu Gorlan, oso ondo ibiliko dela, honek, Josu, erritmo aldaketa askorik ez dakiduen, baina izan ezkero, ikusiko dugu, lasterketa luzea gustatzen zaizkio txirrindulari hori, o gutxienez hori esan digute. Gorlan motzegi agian dela beretzat, baina ikusiko dugu, eta Caja-Rural utzita, finisher daukago ez da, finisher, Luis Alberto Lajarin, Hugo Tapiz, Martí Gonzalo eta Ismael Goñi berarekin, ekipo nahiko potentea dakarrena, ez? Finisher taldea ere, historikoki hemen ikusi ditugu, ez da, Jorge Arcas, Marc Soler, txirrindulari onak izan ditu hemen Manolo Azkonazenak oso talde politak eta neutralizatuan. Neutralizatuan, sorteon txirrindulariei, ia 200 txirrindulari izango ditugu gaurko Bergarako irteera lerroan, guztiak jantzita, hotz da Bergaran, atzo edurra izan genuen Gorlako egoeran, euria zaparra izugarria oraintxe bertan Gorlan, hotz, giro freskoa, sorteon guztiei, poliki joan, alba aldima da, eta sorteon txirrindulariei, hor kartxa kotxea ere bertan, eta hor pelotoiara Bergarako kaleetan barrena, 50. edizioa, ea dena ondo ateratzen den, ez dagoen erorketarik, horrelako susto handirik, lasterketa askotan ikusten gabiltza, erorketek, baldintzatzen dabiltzala, Ereinon ere ikusi genuen zenbat erorketa, lasterketa nola murriztu zen kilometroetan, eta... 45 kilometro bakarrik. Soilik, ez garaztuko hor, Smartlock taldeak irabazi zuela, bertan Unasek altxazituen eskuak, hor, arazoren bat ikusten dugu, neutralizatuan, itxaron egin beharko zaio. Arazo mekanikoren bat, ordu. Zurne talde, Miribi, Cycling Team, Zurne talde berria, afizionatutako talde berria urten, hor ikusten genuen txirrindulari arazoekin. Arazoak izango ditugu gaur lasterketa hasieran dortxala ikusteko, guztiak baitoaz oso jantzita. Baina poliki lasterketak erritmo hartu ala joango dira erropa kentzen, eta joango gara lasterketaren informazio gehiago izaten, ez? Hori da. Gaur, komplikazio handiak izango ditugu, nik uste dut irudi honak lortu alizateko gaurko eguraldi petral honekin
bueno, desente reto handi izango da, Bai, motoek ere nolako sufrimentua, txirrindulariek izango dute, baina motoek ere sekulako meritua dute. Eta hor daukagu lasterketa, oraindik irtean neutralizatuan, ikusten genuen Zurneko taldekideren batek arazoak zituela eta bera pelotoian sartu arte ez da bandera jeitsiko. Hor daukagu Bergarako variantean pelotoia lasai. Sai ez gunean, lasai dabiltza, itxaron egin beharko zaie, hor dugu epaia ere lasterketa kontrolatu nahian, eta ez dela egongo lasterketa ofiziala ez dela hasiko azken txirrindulari hori pelotoian sartu arte, eta bertan sartutakoan aurrera egingo dugu. Josu, beste talde bat, eta aipatzekoa Eulen taldea, Eulen taldeak Igor Iriarte bertan izango du, eta... Bai, Igor Iriarte, baita Asier Arteaga ere, Ereñon bigarren egin zuena, eta Quentin Hospital frantsesa, esperientzia duen txirrindularia, izenen artean, izen garrantzitsuen artean, lasterketan hor jendea erropak aldatu, pixa egin, lasterketak geldi, zain daude, baten bat iritsi arte. Bai, geldi dago, geldik hor bertan lasai, jendea hasiera hasteko gogoarekin. Hasi, irudi polita dauzkagun, hor Kajarroaleko txirrindulariak barrezka ditugu, pelotoian aurrekaldean, tapatuta beste batzuk. Bai. Umorea pelotoia inokin. Beñat Iñarra ere bertan da, ezta? Bai, Beñat Iñarra Aramaio Lokatza Ziklismo Eskolako arrobiko txirrindularia, atzo, 6. jarri zela, Euskaldun torneoko 23 urtez arpiko klasifikazioan lehengo. Bai, eta posten gara, atzo 6. postua lortuta, hemen Lokatzan ibilitako txirrindulari batek, horrelako, sari bat eramatea, Gorlan, Euskaldun torneoko lider maiota gaur, seguru asko ezin izango duela, luzitu, horrelako eguraldearekin, zira edo zerbait eramango du, baina, hortxe, oso ondo, irudiak ere nolako oraingoz irudi bikainak, horrelako irudiak emateko gai garen, Josu. Bai, momentuz irudi bikainak, esan bezala Lokatza Ziklismo Eskolari eskerrak, aurten izugarrizko lana eginda streamingeko emisioa gometzeko, konfiantza izateko, herritik sortu den proiektu bat, kilometro zero egindako proiektu bat, eta aurten, momentuz mailako emisioa ematekotan gaude, ia euraldiak ez digun hori oztopatzen, eta ia lasterketa bezain laster hasten den, ez da? Bai, oztuko dira, horrelako geldialdiek hanketako mina ematen dute, behin, irteera ofiziala ematen dutenean, eta nahiko lan izango dituzte, gero berotu hartu arte, hor lasterketa guztiz geldituta, seguru aski atzekaldean, arazoren bat izan duela, zulatun batek, edo mekanikako arazoren bat izango zuen txirrindulari batek, hor ikusten dugu atzetik bat eroma sartu dela, txirrindulari ere batzuk ikusitugu txixa egiten aprobetxatzen, eta hortxe.
lasterketa badoa, lasterketa hasita gu ere bultzan gara, Jokin. Hasiera ofiziala, bai. Zurne taldeko txirrindularia heldu dela, eta lasterketaren hasierako kilometro, 0. kilometroan gaude, hasiera lasterketa, errepidea oso guztita, ez da giro bergaran euria, baina badoa poliki pelotoia finisher taldeko txirrindulariak lasterketa kontrolpean dutelarik, o nahi dutelarik hasieratik, ez? Aurreko urteko erritmoa nahi dute mantendu. Ia, ze iesaldi usten duten, aurreko urtean iesaldi handi bat sortu zen, 15 bat txirrindularikoa, 5 minutuko tartea hartu zuelarik, baina aurten nik uste dut, finisher taldeak, baita kajarrualek ere, kontrolpean izatea, kontrolpean nahiko dutela lasterketa mantendu. Ez da giro bergaran ikusten duzuen bezala, baina errepide bazterrean jendea, Jokin. Bai, gaurkoan kontuz ibili beharreko lasterketa da, bai osintxuko biraje horretan kontuz ibili beharko dira, errepidea oso busti dago, eta kontuz ibili beharreko lekua izango da bertan. Hor atzekaldean ikusten dugu, Gomur taldeko txirrindulariare ondo jantzita, Bai, 115 kilometro helmugarako, 116,2 kilometroko ibilbidea prestatu du lokatzako antolakuntzak lasterketa honentzat, eta momentuz erritmo lasaia pelotoian ez da giro, ez dakigu lasterketaren erritmoa zein izango da, momentuz tranquil, finisher taldeko txirrindulariek lasterketa kontrolpean dutelarik, eta hori lehenengo erasoak Eibar taldeko txirrindulari bat, hor daukagu. Gaurkoan dortxalak hartzea, sai izango da, Josu? Hasiera baten bai. Hasiera honetan, Latorreko txirrindularia, bertan ondo jantzita, plastikoz beteta, Bai. Plastikoz beteta, hor eskularruak ere, buzeoko eskularruekin, eta Guztiak beltzez doaz, beraz, zaila da bereiztea, ze txirrindulari daen erasotzailea, baina hor, Ostal Latorreko txirrindulari bat ikusten dugu, Sima Sepial taldeko beste bat, Eibar txirrindulari taldeko beste bat, Debabarrena izena orain Gran Canaria talderarekin bildu dena lasterkari kopuru gehiago ikitzeko, eta baita Espainiako egutegia korritzeko, baina momentuz ez da iesaldirik sortu aukera txikia bai, eraso txikiak bai, baina momentuz lasterketa atzetik kontrolpean. Nahi dute txirrindulariek, eraso bat sortu, baina ez da giru haizea, oraintxe bertan, ikusten den bezala, errepidea oso bustia, putzu asko daude, eta horrek ez du usten bizikleta rodatzen. Hor dago tropelburua, momentuz tropela lasai, esan dugun bezala, Mekolalde aldera iristen, laster osintxuko biribilgunera helduko dira, non bertan osintxu barrutik, kanpotik joan eta barrutik etorriko diren, eta hor izango da osintxu ostean iesaldia egiten den puntua, Jokin. Bai, ikusten dugun ez hor osintxura heltzen dabiltza, txirrindulariak, hor, bueno, bihurria daukate, kontuz hor, ea lasterketa, bueno, ez dugun hor erorikorik, eta ez den lasterketa gelditzen, Eta finisher lasterketa kontrolpean izan nahian, hasieratik taldekide bat aurrean jartzen, kajarrualek beste bat jarri du, ikusten da hasiera batetik ze intentzio duten bi talde hauek, Jokin. Bai, bi talde indartsuenak dira Euskadi Fundazioarekin batera, Caja Rural, Finisher eta Euskadi Fundazioa, hemen osintxura aiegatzean, gaur iesaldiak horrelako eguraldi trakets batekin jokoa eman dezake, Josu? Jokoa eman dezake, bai, eta erreferentziak momentu baten argiak ez baldin balira, lasterketak askarateko zati horrekin, oraindik denbora gehiago hartu eta sorpresak izan daitezke gaur aurreko urteko ibilbidearekin alderatuta, Jokin. Dena den hor daukau beste txirrindulari bat, Ostal Latorreko beste txirrindulari batek erasoa, atzetik finisher taldeko txirrindulari bat kontrolpean, Euskadik ere txirrindulari bat sartu du, badoaz metro batzuk hartuta, eulenekoa da, barkatu txirrindulari hau. Eulen ere kontuz, kontuz, taldea, bueno, txirrindulari ezagunak ez ditu, baina ziklista honak dauzka David Etxabarrik taldean, Oso ziklista honak, eskarmentu handiko zuzendaria David Etxabarri, ikusi genuen aurrek urtean, bidazoa itzulera bat zizuela Charlie Mereditekin, izugarrizko denboraldia egin zuten, aurten, talde diskretoago batekin, ezta? Baina Igor Eire arte eta Arsier Arteaga aurrean ibiltzeko txirrindulariak dira.
Bai, Euskadi Fundazioa ere ikusten dugu. Euskadi Fundazioa badakigu horrelako lasterketetan estrategikoki gehien gustatzen zaidan taldea da niretzat, eta bertan hor baditu txirrindulariak, hor esango nituzke, hor pare bat txirrindulari bai estrategikoki oso ondo ibiltzen direnak, bai Eki Uriarte eta Aimar Marin estrategikoki mugimendu onak egiteko txirrindulariak dira, garaipenerako gorlan ez dakit, buruz buruko lehian ibiltzeko, baina estrategikoki mugitzeko oso txirrindulari aproposak bai aurrean eta atzealdean pelotoian lan egiteko baita. Baina bi txirrindulari hauek gustatuko litzaidake bietako bat ihesaldean egotea. Jokoa emango lukete, jokoa emango lukete. Azken finean esan bezala zeresana ematen duten txirrindulari direlako, eta esango nuke jokin Euskadi Fundazioko liderra gaur bertan igotzailerik apartena, ikusi dugu denboraldia hasiera hontan, eskarmentua du Bora Hansgrohe development aldean ibilita Marco Martin. Marco Martin txirrindulari fijo bada, oso maila altua duen txirrindularia, ibili da, esperientzia polita du txirrindulari honek, eta fijo bat gaurkoan oso maila altuan ibiliko dena, eta bestea Asier Castilla, Josu. Elite txirrindularia, eskarmentu aldiko txirrindularia, eta gaur izan dezake, azkenetako aukera bat, hemen Gorlako gainean, lasterketa polit bat egiteko. Seguro, hau ere, seguro egongo dela, oso talde polita, Mikel Gaztainagaren taldeak oso talde polita dauka, niretzat talde irabazleena ez, baina erdi maila talde kompletoena izango nuke, berak. Bai, eskarmentu handiko taldea, kontuz bihurgun honekin, gaurkoan oso bustita eta arriskutsu dago eta, Egon dira eroriko ugari, historian, Gorlako bihurgun honetan, pelotoia enboteiatu egiten da, itxitura horretan, baina badirude momentuz erorikorik ez dela, kontuz txirrindulariak, eta Euskadi taldeko txirrindulari batek erasoa. Hortxe hor digu, Euskadi Fundazioa indartxu, Kerfarma ere bertan, hor bihurgunean ikusten gabiltza, hor finisher taldeak ere, hor, Smartlock taldea, beste talde favorito bat, ez daukat garbi zein den hemengo, zein txirrindulari izango den txirrindularirik, aipatzeko txirrindulari garrantzitsua, oso talde indartsua, talde berria, eta bertan txirrindulari hauek, oso maila alduko txirrindularia, Jon Odriosolak ateratako talde berria, nik uste urteak aurrera joan ahala, egitura handitzeko ideiarekin, profesional mailara egiteko ideiarekin, eta bai, arrobiko edo, desarroioko txirrindulari horiek sortu eta gero aukera hori eman profesional mailan ere aukera hori eman alizateko. Osea, ikusten gabiltza, hor osintxun, hor zulo desente dago, errepidea obretan ibili dira, eta bertan zulo batzuk badare, orain argiune bat ikusten dugu eguraldian, eta hor bertan ere kontu ibili beharko dira, irasoa jo eta jo, ikusiko dugu, nolako, lehenengo iesaldia gustako litzaidake ikustea. Hor bertan hor badare pare bat zulo zintxutik bueltan, ez dela komentatu digute radio bueltatik, ez dela egon erorketarik, sorte izan dugu orengoan, gaurkoan pena mango liake lasterketan murriztea erorketa batengatik. Horrek emango zidan pena, eta Josu, ematen du eguraldiak aterrune txiki bat emango digula. Bai, oraintxe bertan Gorlan ostarteak
irtetzeko intentzio hori dauka eguraldiak, aterri daukagu, Gorlanko gainean, eta esan bezala Jokinek oraintxe bertan oso ondo esan duzun bezala, lasterketa erorikorik ez dago, erritmoa nahiko apala delako, momentuz ez dute azkarrago joan nahi, erritmoa ez dute bizitu oraindik, eta iesaldirik oraindik ez daukagu. Hemen taldetxo daukagu, Euskadi Fundazioak eta Zurnek bitxirrindulari sartu dituelarik, Kajarrualek beste bat. Ez da apurtzen, lusatu eginda, baina ez da apurtzen, oraindik, baina ikusten dugu, zein talde dabiltzan lasterketa mugitu nahian, Caja Rural, Euskadi Fundazioa, Eulen eta Smartlo. Bai, Smartlogek badaki, agian azkenengo aukera horretan, Gorlako igora horretan, agian favoritori garbirik ez duela, beraz, iesalditik jo nahi du, estrategikoki zeresana eman nahi du urrinetik, eta momentuz, lasterketa paroia geldialdia pelotoian, Jokin geldialdia Kajarrualeko txirrindulari batek aprobetxatzen duelarik eraso egiteko. Bai, hor da biltza, ezta, talde indartsuenek agindu garbia daukate, hor bertan ikusten ditugu Caja Rural, Euskadi Fundazioa berriro, eta honi jarraipena eman nahi dio, Euskadi Fundazioko txirrindulariak jarraipena eman nahi dio. Aze erasoa! Bai, planta du txirrindulari honek, Planta duka, aze erasoago duen. Hau lauan sesena bezala ibiliko da, Tartea zabaltzen, bera bakarrik, eta aze erasoa jo duen Euskadi Fundazioko txirrindulariak atzera begiratzen duelarik. Eta oraintxe bertan lasterketa buru daukagu Euskadi Fundazioko txirrindulari hau. Bai, dortxalak artea oso zaila da, horrela, Tapatuta doaz. Oso tapatuta doaz, erropaz gainezka, eta, bueno, hor ikusten dugu, segundutxo batzuk hartu ditu, tartetxo bat hartu du bertan, eta JJ dabil, bere... Badu planta, Badu planta... Ia, referentziarik hartzeko abagunerik daukagun. Zaila izango da. Baina badabil tartea irekitzen Euskadi Fundazioko txirrindularia oraintxe bertan, Mekolaldeko auzoa utzi eta Bergarara iristen. Izango ditu, Horrek bat laroiko altura izango du, nolako pedalkolpe biribila daraman, nolako planta... Eta zeirudiak egin. Zeirudiak. Tirrenon ere ez dakit horrelako irudirik ikusi duan. Ez dut horrelako irudirik ikusi lasterketa batzutan, Paris-Nizan ere euraldi petrararekin dabiltza, Tirrenon ere baita, eta Euskal Herrian, zer esanik ez. Bai, haze irudia euskagun, eta hor ikusten dugun bezala, oraintxe bertan pelotoi atzekaldean, erritmoa lasaia da, lasterketa buruan Euskadi Fundazioko txirrindularia, joten, Ostarlatorreko txirrindulari bat hemen autora geisten, haze irudi politak honek ere. Bai, hau sufriten dabil. Kotxe artean. Luze egingo zaio agian egin. Agian 13. kotxe izan dela, 13. zenbakia duela kotxeak zulaturen bateo zerbait izango zuen. Izan daiteke. Eta Euskadiko txirrindulariak, tartea horre 10 bat segundoko tartea, 10 bat segundoko tartea ataratzen, oraintxe bertan Bergarara iristen, errepidea oso guztia. Bai, tartetxo bat, horratzean ikusten dugu. Euskadi Fundazioak aurten maiot kolore berria dauka, oraindik Josu ikusten gabiltza talden maiotek aldaketak dituztela koloreetan, eta noizean behin, desberdintasunak nabaritzeko zailtasuna ditu modu horretan. Ba, eta esaten digute hori pelotoi atzakaldean zulaturen bat izan dela. Zan bezala, lasterketa horrelako kondiziotan, errepidea horrelako kondiziotan pintxatzea ere errezagoa, zulatuak izatea errezagoa. Bai, ez dakit gaurkoan, ez den hobe behin lehenengo lautada pasa eta gero aurrera jotzea, horrelako eguraldiarekin, azkenean pelotoian egotea zain, askotan hotzarekin ostu egiten zara, eta iesaldi bihurriren bat sortu eskero, talde txoren batekin hemen 12 txirrindulari osatu eskero, ez nuke esango aukera txarra denik gaurko eguna ikusita. Batez ere, atzean zalantzak baldin badaude, horrelako iesaldi batek, eta Kortizo taldeko txirrindulari bat, oraintxe bertan, Euskadiko txirrindulariari iritsi zaiolarik, haze bikotea, Jokin.
Bai, lehen esan duguna, hor atzean ikusten dugu Smartlock taldea eta Euskadi Fundazioaren iesaldi saiakera hau lotzen dabiela, hor pena atzealdean beste bi Smartlockek ez dutela Bai, eta geldialdia. pelotoia luzatu egin dute, Bai, ez dute baina iesaldia sortu. Ez dira elkar ondo ulertu, badirudi Kortizoko txirrindulariak ere zuela errelebora pasatzeko intentzio handirik, eta momentuz lasterketa perriz geldialdia, oraintxe intento saiakera gehiago, iesaldia sortzeko, Bergarako variantean daudelarik. Bai. Ez dakit gaur pelotoi atzealdean joatea ideia ona den, azkenean urak asko, urak eta hotzak hori, eta Eiser taldeak ere, eroriko garrantzitsu bat izan zuen, baina, Zumaiako esprinta behin eta berriro edabide ezberdinetan erakutsi digute Josu nolako sprint egin zuen Eiser taldeko txirrindulariak, Bai, haze sprinta eta munduari bira eman dioen sprinta izan da. Gero hitz egitea ere erreza da, baina David Etxeberrik ere esan zuen, haizeak iparraldetik fuerte jotzen zuela eta sprinta luzetik jota luze egingo zela, eta horri izan zen, ez? Eiser taldeko txirrindularia. Bai, Reuf hori aprobetxatu zuen, eta bertan, pelotoiaren atzealdean egotetik taldetxo hartu eta eskuma aldetik topatu zuen zati hori Aritza Zurmendik txirrindulari eskarmentua, urte desentera daramatza afizionatu mailan. Begiz jota Zumaiako etapa, horrek urtean ere podiuman izan genuen eta urten irabazteko aukera izan du estaiokin. Bai, eta lasterketa kasteko modurik onena, horrelako txirrindulari batek eta horrelako talde batentzat oso garrantzitsua da. Eta ikusiko dugu nolako bilakaera daukan, gaur Gorlan esango nuke ez dagoela, Josu? Ez dagoela, hemen nahiko sufrituko zuen. Txirrindularitzan badakigu guztiari jotea zaila dela eta esprintean aurrean ibili ezkero Gorlan gaur komeria Fermin, sufrimendua, Fermin jokin, eta zailtasunak, ez? Ona gora Gorlara iristeko. Eiserrek ere badauka txirrindulari polit bat, gustatzen zaidana Urko Bidal, aurrek urtean Mungia irabazi zuen txirrindularia, rekorrido bi urrietan ondo ibiltzen dena, igotzaile peto-petoa ez da, Gorlak duen, 20 minutuko esfortzu hori pasatuko ez duena badaki berak ere, baina iesaldi batean jokua eman lezakena Euskadi Fundazioak duen perfilarekin batera. Bai. Azken finean lehen esan dugun bezala, ez dire igotzaile trebenak 20 minutuko esfortzu batean favorito bezala aitortuak izateko, baina urrunetik jota, lasterketak hartzen duen tendentziaren arabera, aukerak izan ditzazketen txirrindulariak dira iesaldian sartu ezkero, ezta? Bai, gero, Eiserrek juvenil mailan, asko zeresan handia eman zuen juvenila ere badauka, hor Jon Zuburruti, igotzaile polita, aurten nik uste Gorlan esperientzia hartzeko aukera polita izango duela, eta ikusiko dugu hemen lasterketan berriro Euskadi Fundazioa iesaldiaren bila, Bai, eta zulatua, hemen ikusten genuen Gomurtarreko txirrindulari bat, berriz ere lasterketa burura pasa gara. Txirrindulari hau lehen geneukan berdina da. Ez da berdina, beste bada, Gaztainagak planta berdineko txirrindulari asko fitxatu ditu. Belgiarrak eta Holandarra fitxatu dituela dirudi Mikel Gaztaina Euskadi. Denak berdinak. Bai. Lauan lautadan lan handia egin dezaketenak, eta hemen aprobetxatu beharko dute Gorlara llegatu horretik, bentaja txikitxo hori lortu eta hemendik gora Gorlan pasatu eta gero taldekidentzat lan egiteko aukera hori eman lezaketenak. Bai, eta oraintxe bertan notizia da, lasterketak 15 kilometro bete dituen momentu honetan, ez dugula oraindik iesalderik, lasterketa Bergaratik urten da, Osintxura joan, buelta Bergarara, eta Zubila Garuntz daukagu, oraintxe bertan, Elorregirantz, ez daukagu iesaldirik. Jokin, hemen daukagu Zuia Ingenieria taldeko txirrindulari bat, bere saiakera ere egiten iesaldian sartzeko, finisher taldeko bat ere, Barcelotin, Euskadi, Eibar txirrindulari taldeko beste bat, pelotoia horrek aldean saiakera egiten
iesaldia sortu, ia atzekaldean momenturen baten geldialdia egon, eta aukerarik ematen dien iesaldia sortu, eta minutu pare bat hartzeko. Bai, jota jo dabiltza, Horre egia da, orain ibilbidak duen zatiri gozoenean dabiltzala, ikusten dugunez hemendik Oñati arte, Otxubillaga arteko modu honetan, bueno, oso ibilbide laua da, bertan edozeinek ez, baina horrelako maila duten edozein txirrindularik lan handia egin dezakete, lasterketa gogortu, lasterketa ez gelditu nahian, lan txikin hori egiteko aukera. Hemen pelotoi atzealdean ere ikusten da, lasai dabiltza, hemen ez da asko luzatu pelotoia. Olako zuzengunean, pelotoi atzekaldea, pelotoia printzipioz lasai ez daukagu aparteko erritmorik. Azken finean aurrekaldean iesaldi aukerak sortzen dabiltza erasoekin, baina momentuz eraso apalak ez dutenak kabidarik izan iesaldia sortzeko. Hori da, hemen orain bertan ja San Prudentzio ingurura helduko dira, San Prudentzio ingurutik bertan Zubillaga Oñati aldera hartuko dute, eta Zubillagan beste bihurgune arriskutsu bat gaurko eguraldiarekin, Josu. Bai, beste bihurgune arriskutsu bat, hausintxukoa pasa dute erorik hori gabe, baina erritmoa da jokin, erritmoa da gakoa, aurten momentuz ez dago lasterketan erritmorik, eguraldiak ez duelako laguntzen. Ez du laguntzen, oso zailtasun handia izango da gaurko egunean, eta gogotxuia gorlako lehenengo igoeran nork hartuko duen, agintea, ez da? Bai, gorlako lehenengo igoera hurbiltzen dagoelarik, lasterketa amaitzeko 1 kilometro hemen dago tropelatzekaldea, finisher taldeko txirrindulari bat, probablemente autora jaitsi dela zerbaiten bila. Arropa lagatzera, edo, txixalarria dauka, txixalarria du, txirrindulariak. Pixa egiteko. Pelotoia, ez toa ziztu bizian, eta horrelako egin beharrak ere, egin beharko dituzte, horrelako gero izango den zua jakin da, ezta? Bai, eta egoera honen abantaia beti favoritoek ateratzen dute, ez dagoelako erritmorik eta lasai doazelako pelotoian. Bai, hemen lasterketa behin Bergaran sartutakoan ikusiko dugu nork hartzen duen aginte hori, nork gogortzen duen gorlako lehenengo igoera, gorla 20 minutu inguruko esfortzua duen portua da, Euskal Herrian mendate gutxi daude horrelako gogortasunarekin, eta Josu, gorlak duen palmaresa, badakigu behin eta berriro errepikatzen dugula, baina nolako palmaresa duen? Bai, begiratzea besterik ez dago, ezta? Eta gorlak azkenian talentuaren termometro bezala jardun du, historikoki, 51. edizio hontar arte, palmaresa ikustea besterik ez dago, gorlan aurrekaldean ibiltzeko aukera duen txirrindulariak normalean aurrerago salto profesionaletara egiten duelako. Hori da, hor dauzkagu izen handiak, kontadorrek ere bere txakurrari izena jarri zion, gorla, ez gara gero Purito Rodríguez bezalako txirrindularia, Mikel Landa, Beñat Intxausti, Peio Bilbao eta Jesus Herradak izan zuen sprint aretan ere, nahiz eta Jesus Herradak irabazi zuen, Peio Bilbauk askotan komentatzen duen anekdota txiki hori, berak irabazi zuela, argi dauka, nahiz eta epaileek egun aretan fotofinixa esango nuen, oraindik ezela existitzen. Ezen existitzen, eta eskerrak biak iritsi zirela profesionaletara, biak izan dutela arrakasta eta ez zirela gorlako emaitzarengatik atzerago geratu, ez? Hori da. Eta beste alde batetik ikusten dugu gorlak duen garapen hori, ezta? Gorla eramaten ari den garapen hori, kalitatea handitzen ari den lasterketa da, streaminga eta barruko barne egitura horretan saltoak ematen dabiltza. Josu, astu egin zaite, azkenengo urteetan ere, Barcelo ere oso ondo ibili zen, Samitier ere ondo ibili zen, profesionala pasaldu aurretik eskuak altxata gorlan, Pablo Castrillo ere bai, nolako izenak, Movistar taldean
Movistar taldean dagoen Pablo Castrillo ere, gorlan eskuak altxata izan zen. Izen handiak, normalean beti esan izan da pelotoian, ez da? Eta konta horrek askotan esan du hori, gorlan irabazten duenak profesionaletara egiten duela salto, esen ala izan, aurrek urtean, Jesse Mariz irabazleak ezin izan zuelako profesionaletara saltorik egin, baina salbuespen gutxienetariko bat izan da hori, arraroa da, Jesse Marizek ez duela profesionaletara salto egin. Bai, oso arraroa, egia da guri ere sorpresa izan zela, geu ere komentarista moduan genbiltzan, eta komentaretzen genbiltzanean ere, hasiera batean ez genekien ze txirrindulari zen, gero egia da urtean zehar oso maila altuan ibili zen txirrindularia dela, baina bertan sorpresaz hartu gintuen. Bai, sorpresaz hartu gintuen, Amerikarrak ez zuen profesionaletara salto egin, baina urten Teknosilba taldean dago, ez dela talde profesionala, baina profesionalek korritzen dituzten lasterketa algo egiten dituzte. Bai, hor Portugal aldean ere uste dut lasterketa batzuk korritu dituela, Teknosilba taldeak. Eta lasterketa hor Ulma parean, Zubillaga inguruan, Oñati inguruan, lasterketa, Smartlock, Jon Odriozola dauka, txirrindulari ohia, Murias eta Bidelan taldeetan ibili den zuzendaria, Oman Aierra, gaur egun Smartlock proiektu berria sortu duen, jabea esango nuke. Bai, eta esango nuke Smartlock dena aurtengo lasterketako talde revelación erderaz izango zena, ezta? Talde revelación, ezken finean izugarrizko denboraldi hasiera egiten da biltza, Kopa Espainian 15 artean 3 txirrindulari sartzen, Ereñon irabazi zuten Unax Otegirekin, eta ez dakit nik zalantzak dauzkat, ikustego daukat, Smartlock taldeko txirrindulariak nola moldatuko diren igoeretan. Bai, horrelako igoeragia ez dira 5-10 minutuko igoera, 20 minutuko igoera baita gorla, gero azkaratek ere, badu bere zailtasun txikitxoa, Asentziok ere gehigarri hori dauka, eta bukaeran gorla gorlako bezalako mendate batek zirte dozarte emango du. Smartlocken txirrindulariak begira, Markel Olabe, Matxin Salegi, Etan Cabanillas, Adur Arrizabalaga eta Aritz Unanue dira. Unax Otegi, Ereñon irabazitako txirrindularia eta Unai Bateu baita. Eta hor dago lasterketa, Zubirako biribilgunera iristen, momentuz Euskadi da, lasterketa buruan iesaldi aukerak sortzeko nahia duen txirrindularia, aginduak izango dituzte kotxetik, iesaldian sartzeko, eta Euskadi izango da momentuz lasterketako talderi garrantzitsuena iesaldia hartzeko. Interes handiena duena. Bai, interes handiena duena eta indartsuena. Esango nuke talde bezala indartsuena, estrategikoki gehien mugitu lezaken taldea bere izango da. Ikusiko du gero gaurko euraldearekin eta lasterketak eraman lezaken bilakararekin, baina jo dabiltza, Hemen beste txirrindulari bat, Euskadi Fundazioko beste txirrindulari bat iesaldiaren bila, eta orain Zubillaga inguruan dabiltza, hor metrotxo batzuk ditu, baina bakarrik ez doa inora, Josu. Ez da bakarrik inora, ez dakigun lehengo txirrindularia den, edo beste taldekiden batek aukera izan nahi duen, baina honek ere ze planta dukan, Zubillagako zuzengunean, metro batzuk hartuta tartetxo batekin. Bai, eta gero beste talde bat ere, orain lasterketa hasieran pixka bat errepasatzen, ze talde indartsu Telkon ere, talde polita izaten da normalean, horrelako, Telkon bezalako taldeak txirrindulari indartsuak ditu, agian ez dira garai topeak, baina Euskal Herriko lasterketetan sorpresa eman lezaketenak Orkat Amutxastegiren taldeak. Bai, aurrek urtean mendiko sari irabazi zuten Aimar Alartziarekin, Kaper Krauiek ere bera iesaldian joan zen, eta aurten izema botatzekotan jokin 213 dortxala Xabat Manso, aurrean ibiltzeko txirrindularia. Bai, Telkonek Aimar Alartzia ere bertan dauka, Aimar Alartzia txirrindulari polita da, igotzaile, jokua eman lezaken txirrindularia da, eta gustatzen zait Aimar Alartzia ere gaurkoan
top 10ean ere ibiliko omen den. Bai, 220 nortxala ere, ez? Aron Nogue, frantsesa, txikia, txirrindulari indartsua, aurrean ibili daiteken txirrindularia, Espainiako kopan oso aurrean ikusi dugun txirrindularia baita, ez? Bai, hori da. Xabat Manso eta Imar Alartzia eta orain komentatu berri dugun txirrindularia ere, kontuan ekuitzekoa, hemen eguraldiak laguntzen ari da momentuan Gorlan ez, Gorlan orain bertan itxita dago eguraldi petrala, eta kontuz bihurgune honekin, Josu? Kontuz bihurgune honekin. Bihurgune zaila, pelotoia... Hemen baditugu ezagunak txirrindularitzan ibilitakoan, klabikularen bat ere dortxala erakusten bai. Epaileari, oraintxe bertan, epaileak ere ez daki zein den txirrindulari hau. Zaila da. Hemen egunerokotasunean dabiltzan laguntzaileak ere ez baldin badakite geuk are eta zailago daukagu. Jota jo dabil, Euskadi Fundazioko txirrindularia. Nolako planta daukan, Josu? Jota jo. 10 segundoko tartea badu, elorregira heltzen. Oraintxe bertan Euskadi Fundazioko txirrindulariak. Hau da, kobertura gutxienetarikoa puntua, Jokin, San Prudentzeko zuen horretan. Bai. Zaildu lezaken tokia zailen izan da guretzat. Gaur egun oso txirrindulari ona da gabiltza ikusten, hemen pelotoiaren atzealdean Gorlan errepikatzen dabil, nolako eguraldi petrala orain momentuan, euria bota eta bota, eta itxita dago, lainoak jota tapatuta dauka Gorla orain bertan momentuan, osintxun eta zubiagan ikusten gabiltzan bitartean, ematen du aguantatzen duela. Bai, eta zulatu izan dugu baita, pelotoiaren atzakaldean, zulatuak, esan bezala gaurko eguraldiarekin, zulatuak izatea errezagoa da. Bai, pneumatikoa azkenean bigundu egiten da, errepidean dauden harritxintxar eta metal zatiek. Bai, Caja Rural eta Smartlock taldeko bana txirrindularik zulatu izan dutela esan digute oraintxe bertan. Eta elorregin, oraintxe bertan, tropel atzekaldea. Eta metro batzuk hartuta, oraintxe bertan, Euskadi Fundazioko txirrindularia badirudi, bere izan daitekeela Gorlako lehen aldapetan, aurrean hasi daiteken txirrindularia 10 segundoko tartearekin. Oso gutxi bertan ikusten dugunez, pelotoia gainean dauka kontrolpean, eta 10 segundo inguruko... Bai, GPS-ak oraintxe bertan 10 segundoko tartea. Hor ikusten gabiltza, askotan, Josu, bai sare sozialetan eta asko hitz egin den txirrindulari marka dauka Quick Pro. Bai. Marka txinatarra omen dela esan ziguten. Bai, esaten dute ez, txinatarrak merkatua suntxitzeko asmoa daukatela baita txirrindularitza munduan, behikulo elektrikoak eta ibilgailu elektrikoen munduan badaki horrela dela, eta txirrindularitzan ere fuerte sartu den bai, eta ikusten gabiltza, lauan gutxienez, zulatu da Caja Ruraleko txirrindulari batek, pelotoi atzekaldean oraintxe bertan, eta bitartean Euskadi taldeko txirrindularia... Jo, bizikletaria aerodinamika guztia atera nahian, batioak mugitu, oraindik pealkolpe onarekin ikusten zaio, atzetik taldetxoa ere ez du ikusten, beraz... Ez du ikusten, pixkat erreferentzia visual hori galduta dauka oraintxe bertan pelotoiak, eta horrek aukerak eman diezaioke Euskadiko txirrindulari honi, pelotoiak ez duelako ikusten. Nolako zezena, nolako lautadan ibiltzeko txirrindulari bikaina, nolako planta daukan, Josu? Bai, haze planta daukan, eta esan bezala pelotoiak ez du ikusten, eta oraintxe bertan 20 segunduko tartea markatzen digu GPS-ak, badoa poliki-poliki tartea zabaltzen Euskadi taldeko txirrindulariak, Caja Ruraleko txirrindulari hau pelotoi atzekaldean dugulari zulatua izan duelako. Bai, hor, ikusten dugunez arazoren bat,
izan du Caja Ruraleko txirrindulariak, eta ikusiko dugu nolako bilakaera daraman sartzeko, pelotoian sartzeko lanak izango ditu, kotxe artean ibili beharko da. Kotxe artean, egia da, 15-20 kotxe inguru aldeko, kotxeiara izango duela, eta bai, eta ikusten genuen, ez? Ja, bigarren aldiz epaileak eskatu dio Dortxalaren zenbakia Euskadi Fundazioko lehen txirrindulari honi, irrati bidez badakigun radio voltatik zein den txirrindulari honen Dortxala, guk ere jakiteko nor den Euskadi Fundazioko txirrindulari hau. Bai, hemen pelotoi atzaldean ikusten dugunez, kotxeetan ere tentsio izango da barruan, hainbeste zulatu, eguraldi petrala, arropa hartu, jaso, kendu, eta bertan hor ikusten gabiltza, hor zulatu edo zerbait gabiltzan, jan edo arropa lagatzen ari diren txirrindulariak pelotoian sartzen, hor bertan, hor oxigenoseko rotondan, hemen bitartean Euskadi Fundazioko txirrindularia 21 segundurekin jo dabil, nolako meritua daukan bera bakarrik, lasterketa buruan, pelotoia osorik atzean biztan duela, baina saiatzen dabil, ea pixkat gordetzen duen, gorlako lehenengo aldapetan esten betetzen, eta pasatzeri daukan lehenengo mendate honetan, pasatzeriko aukerarik daukan. Bai, bitartean atzean ere, Smartlockeko txirrindulari bat radio bueltatik esan digute esku altxaten ari zela arazoren bat edo zerbait dabil edukitzen, uste dut Ereñon irabazi zuen txirrindularia Unax Otegi dela, esku altxa dabil, zerbaiten bila, ez dakite toki ona den, gorla Bergarako saiesbidean tentsio ikaragarria izaten da normalean gorlako lehenengo pasada horretan, oraindik taldekide asko izaten bai dituzu gainean, eta bertan tentsio handi hori tokia hartu, bilatu, eta Bergaran sartzeko borroka handia izaten da, ez dakite toki ona den, Zerbait izango du, Josu, zerbait arazo larriren bat izango du, bestela ez da tokia orain eskua altxa eta zerbait edukitzeko. Bai, zerbait dauka, txirrindulariak, eta oraintxe bertan, badoa poliki-poliki. Bai, Smartlockeko txirrindularia ematen duenez Jon Odriosolak pelotoira bidali du, ez dakit eskatu nahian zebilen, baina pelotoian dabil, oraindik ere pelotoi atzealdean ikusten gabiltza, zerbait eskatu nahian dabilela, baina ez dakigu, ez da toki ona, Josu, zerbait eskatzeko hemen saiesbide honetan, horrelako abiadurarekin, eta Bergaran lasterketak hartzen duen tentsio horrekin. Bai, oraintxe bertan lasterketa burua Bergarako errepidean barrena, osintxura bidean. Ez dakigu Smartlockeko txirrindulariak zer nahi duen, kotxera eskua altxata. Ez da leku bat ere ona, hau, Ez da bat ere ona, hemen talde guztiak antolatu nahian ibiliko dira, tentsio horrekin oso zaila da, gero posizioa hartu eta gorlan 20 segunduko penalizazio batekin egotea. Agian zain zegoen taldekide bat. Hori izango da. Bertan zulaturen bat izan duelako eta lanean. Oso ondo, talde lan bikaina, horrelako momentu batean, tentsio momentu batean, olako taldekide bat itxaron, Unax Otegi dela esango nuen, laguntzen dagoena, eta atzetik sartu den txirrindularia zaila da, ez daukagu Dortxalik, eta oso ondo Smartlock, Oso ondo Smartlock. Eta bitartean Euskadi Fundazioko txirrindularia bere lanean, tartea zabaltzen, erritmo konstante batekin aurrera doa, eta badoa poliki-poliki tartea zabaltzen, oraintxe bertan Bergarako variantean barna, osintxura bidean, Jokin. Osintxura bidean berriro. Osintxura bidean. Ea gorlan ere
ikusten ari gara, kotxeak ailegatzen ari dira, gaur pena, ekitaldiak, ez duela izango arrakasta, aurreko urteko arrakasta hori, Josu? Arrakasta hori ez du izango, azkenean hemen goian, pantaila erraldoia ere badaukagu, montatuta, bertan ere txorixoa eta txokolate beroa ere gaurkoan hemengo guraso eta saletuei emateko. Eta mekanikoek, eta talde mekanikoek. Bai, zerbait emateko, zerbait eroa emango diegu, eta bertan, jolas txikitxoak, eta egia da, detaile txikiak ere izango dituela, hemen bertara etortzen den guztiei. Caja Rural kotxea bitartean hemen, aginduren bat emin nahian, arazoren bat du, hemen Eneko Iparragirrek, aginduren bat eman nahi dio, lehenengo pertsonan, Josu? Bai, eta ja aprobetxatu du, botegin bat hartzeko, eta Caja Rural taldea badirudi lasterketa kontrolpean mantendu nahi duen taldea dela, iesaldian momentuz ez daukate intentziorik, eta badirudi pelotoiak iesaldia utzi duela. Bai, hor gainera ikusi dugunez, errepidean eskularru batzuk ere lurrean baten bati jauzi zaizkio. Bai, eta oraintxe bertan euri asko, Bergara pasata osintxura bidean, berriz ere lehen esan dugun biribilgune horretara iritsiko dira laster osintxun, non bertan buelta hartu, eta Bergarako kaleetan sartuko dira Gorlako lehen aldapei eusteko. Bai, eta ikusten dugunez, gaurkoan eguraldi pronostiko guztiak ez dira bat etorri emandakoarekin, atzo euria emanda zegoen, gaurkoan berriz euri hori, saiestuko genuela ematen ziguten pronostikoek, eta egia da gaurkoan pronostikoak ez direla bete, Josu. Ez, egia da, bagenekiela saia izango zela, baina oraindik ere itxaropen pixka bat banegen eukan, uririk ez zuela egingo, baina azken finean, euria pres geunden, lasterkariak ere pres daude, atzo berriatuan askoz ere kondizio okerragoak izan zituzten pedalei joteko, eta gaur prest etorri dira, eta momentu hemen daukagu, lasterketa 20 segundorekin Euskadi Fundazioko txirrindularia. Ikusten dugu gainera posizio aerodinamiko oso ona dauka, pedalkolpea ere biomekanikoki oso polita, benetan sekulako planta dauka, eta... Bai, orantxe bertan GPS-ak 20 segundu markatzen digu, baina agian 30 ere izan daitezke, horri pelotoiak ez du ikusten, orantxe bertan Euskadi Fundazioko txirrindularia, eta hor daukagu, minutu erdiko tartearekin orantxe bertan Euskadi taldeko txirrindularia. Bai, sekulako kronoa egiten ari da, bera bakarrik, lauan jo, eta gero uste dut akordatuko dela, Gorlako lehenengo igoera egitean egin duen esfortzu honek, zer suposatuko dion, pena ez duela beste 2 txirrindulari errelebo gutxi batzuk jaso alizateko, baina berriro, nolako planta daukan, txirrindulari honek, lautadan oso ondo ibiltzeko txirrindularia. Ziklista planta ikaragarria dauka. Bai, planta ikaragarria dauka, eta ia gaine esfortzu honek ez dion gerorako aparteko indar faltarik suposatzen, baina oraintxe bertan txalotzekoa bere jarrera, eta pelotoiak oraintxe bertan minutu erdiko tartearekin ez du iesaldiko txirrindularia ikusten. Bai, atzean minutu erdiko diferentzia horrekin, pelotoia lasai doa, hau ez da seinale ona, gero Gorlan joko den azelerazio hori, oso horrelako lasterketa batean, lasterketa geldi doanean, gero Zusiria, Gorlan. Zusiria hasiko da Gorlan eta bertan joko duten, erritmo aldaketa hori eta Gorlegoko lehenengo pasada honetan igoko duten abiadura handia izango da. Ikusiko du, baukago baia, Josu, osintxuko bihurgune hori ere kontuz berriro. Bai, osintxuko bihurgunea pasata, eta agian hori izan daiteke, talde garrantzitsuenak lasterketa buruan, tropel buruan jarriko direlarik, Bergarako kaleetan, hain zaiak diren kale horietan, Gorlako lehen aldapen horretik, pixkat lasterketa kontrolpean izaten. Bai, lehen esaten nebiena, ez da, hor tentsio handia sortzen da, kilometro gutxi dira osintxu eta Bergara arteko itzuli horretan, eta behin Bergarara heltzean nolako tentsioa sortzen den,
taldetan posizioa burrukatzeko edo borrokatu ahal izateko handia izaten da, eta gaurko eguraldiarekin eta Bergara bezalako herri batean duen sarrerarekin Gorlak, asko luzatzen da bertan lasterketa. Bai, asko luzatzen da, azken finean bi karrietatik batera pasatzen garelako, Bergarako lehen kale aldapa horietan, eta hor, tentsioa, zuk esan bezala, ez, Jokin, tentsioa. Bai. Eta hemen dauzkagu, pelotoi atzekaldean, txirrindulariak, arropa janzten, asko txubaskero barik irten dira, eta orantxe gehienak txubaskeroa janzten ari direlarik. Eta tartea badirudi gora. Bai, gora doa, hor azkenean kotxe, kotxe neutro, Euskadiko kotxea ere, federazioko kotxea esango genuke ere aurrean daukala, orduan, minutu erdi baino gehiago izango du, 21 segunduko diferentzia daukatela esaten digute, 169 garren dortsala. Kepa Ormazabalda, Euskadi taldeko txirrindulari hau, eta oraintxe bertan txubaskeroak enduta, Kepa Ormazabal, iesaldiko gure burua, ilidesaldiko lasterketa burua, 80 kilometro faltan, 40 segunduko tartearekin, oraintxe bertan, esan bezala, osintxuko lehen pasoaren ostean jo du Euskadi Fundazioko Kepa Ormazabal txirrindulariak, eta metro batzuk hartuta, pelotoiak baimena eman diola badirudi, tartea hartu eta berak bakarrik izateko Gorlako lehen aldapak hartzeko aukera. Kepa Ormazabal, 169 garren dortsala, esan dugun bezala, 80 kilometro faltan, como decíamos ahora mismo, Kepa Ormazabal es el ciclista de la Fundación Euskadi, con el dorsal número 179, el cual ha cogido un par de metros la primera vuelta de Osinchu, y el pelotón ya parece que le ha dado permiso para tener el lujo de afrontar esas primeras rampas de Gorla en primera posición. ¿Está, Jokin? Bai, Kepa Ormazabal, emeretzi urte besterik ez dituen txirrindularia da, eta aurrek urtean ere... Juvenietatik pasaden txirrindularia, ez da? Ez, aurrek urtean Euskadi Fundazioan izan zen, Euskadi Fundazioan korritu zuen 2025 garren lehenengo urtea, afizionatutako lehenengo urtea, eta berak txirrindulari handia, badu planta, zelkapenik Gorlan ere aurrek urtean izan zen, beraz, badaki zer den Gorla, eta zelkapenik onenetarikoetan, hor Zamorako itzulian 8. izan zen, gazteen maiotarekin, 29. Sopelan 29. izan zen, Anramari nagusian Urduli zen udaldean 51. Eta ziklista, taldeko ziklista, lehenengo urtea asko ikasi zuen urtea, esan zen digute horrek urtean asko ikasi zuela, eta planta bintzat badauka. Bai, badauka, agian ez da puntuako igotzaia izango, ez, duen pixuagatik, azken finean horrelako txirrindulari indartsuek ordekan eta sasi ordekan trebe moldatzen diren txirrindulariak dira, baina aukerak ditu Gorlako lehenengo aldapetan, ia nola moldatzen den, eta ia zenbateko errentarekin estutu dezaken pelotoia Gorlako lehen aldapetan. Hau, hemen daukagu tentsioko beste momentu bat Gorlako zuzengune honetan. Hemen Osintxuko bihurgune honetan kontuz berriro, 180 graduko bihurgunea da. Bihurgune zaila. Bai, oso zaila, eta hor lasterketa asko luzatzen da normalean, ea erorikorik ez daukagun, momentuan tentsio askorik ez du ematen dagoelaik, orduan ea aukera, ea ez daukagun gaurkoan erorikorik. Bai, eta nahiko izango litzake gaur, Josu? Bai, erorikorik zeukitzea. Nahiko izango litzateke sanu heltzea Gorlako helmuga honetara, eta oraintxe bertan badirudi Euskadi Fundazioko txirrindulariak tartetxo bat duela, eta atzean finisher taldeko txirrindularia jarri da, finisher taldeko bi txirrindulari jarri da lanean, ezta? Bai, bertan oraingoan hemendik aurrera posizioa hartzea oso garrantzitsua da, hemendik Gorla artean oso, Bergara hasi bitartean, laua da, bertan zaila da, oso posizio ona lortzea, gaurko eguraldiarekin ere hor autopista ondoko rotonda hori ondo hartzea oso garrantzitsua da, eta bertan ja karril bat bakarrik izango dugu, hor bertan karril horretan asko luzatuko da pelotoia, eta
Hortik aurrera. Eta ikusten gabiltzanez, hor, ea, osintxu pasatzen dugun, osintxun hor bertan ere zulo desente ira errepidean. Ez dago errepidea baten ondo osintxuko zati horretan, ez da kanpotik bai, banetetik bai, baina barrukaldean ez dago. Eta... Zulo asko, errepidea apurtuta, harri txintxar asko, eta hemen beste urte batzuetan ere izan ditugu zulatuak eta eroriko txikiren bat baita. Ea suerte pizkatekin. Hau konponterik daukagun. Ea satio pasatzen duten. Bai, eta oraintxe bertan ez, lasterketa burua 40 kilometro pasata, osintxu pasata, Bergarako puntura, Bergarako herrira heltzen, Bergarara heltzen txirrindulariak, Elosuko lehenengo aldapak hartzeko, perfilan ikusten dugun bezala, ez? Bai, 4 kilometro bakarrik, bai, Bergara gorla igotzen hasteko, eta gorla igotzen hasten direnean, ea, kuriositatez, Josu, nolako abiaduran igotzen duten? Bai, azkenean Strabako datuak eta lehen esan duen bezala, bai, aurrek urtean izan zen guk erregistroak dauzkagunetik gorlako igoerakoak, gorlako igoerarik azkarrena, 18 minutu eta 21 segundoko denboran igo baitzuen Jesse Marisek, ia gaur zer referentzia dauzkagun, ezta? Ia gaur ez dago, aparentemente ez daukagu kondizio onik gorlan denbora ona egiteko gaur, baina ikusiko dugu zer gertatzen den. Bai, horrelako hotzarekin eta euriarekin egia da, txirrindulariak gogortuta etortzen dira, muskuluak gogortuta, eta saia da, saiatuko dira, gutxienez hor zerbait beroa edan nahian, te beroa, edo gaur egun dituzten isotoniko eta olako edari energetikoak hartu nahian, gaur normalea baino pizkat gehiago horrelako eguraldi baldintzekin, gastu energetiko handitsua izango dute, baina ikusiko dugu, ea hemendik aurrera nolako bilakaera daukan. Gorlan bitartean txingorra, Bai, txingorra eta Kepa Armazabalekiko tartea kentzen, oraintxe bertan pelotoia ez, 20 segundora jeitsi da, badirudi finisher taldea jarri dela oraintxe bertan pelotoiari tiraka, lasterketa kontrolpean mantendu nahi du, eta Kepa Armazabalekiko duen tartea murrizten oraintxe bertan pelotoia Bergarara iristear eta gorlako lehen aldapak hartzear. Bai, Kepa Armazabal, hor jo, badi joaia, gutxienez 22 kilometro bera bakarrik. 20 kilometro esango nuke, Josu, ezta? Bai, 21 kilometro badoa Kepa Armazabal bera bakarrik, eta esan bezala pelotoian atzean indartsu oraintxe bertan finisher taldeko txirrindulariak, ia zerrentarekin iristen den bolura eta gorlako lehen aldapetara. Bai, eta, pizkatxo bate lasterketa errepasatzen, hemen, laster, gorlako egoeraren lehenengo pasada izango dute, 2 kilometro eskaz, hor, bidoi bat bota du txirrindulari batek eta pelotoian aldenik alde pasada ez da erorikorik izan, baina sorte handia izan du bertan. Ikusten gabiltzanez, gero Josu ez garaztu behar, hemen goian buffer bitartez ditugun iragarki edo, babesleak, horrelako babesleak egiten ez baditugu, horrelako lasterketarik ateratzea zaila da. Ez da posible, azken finean horrelako babesleak egiten dute lasterketa hau posible, eta eskertzea besterik ez, txirrindulari hauen lana, hauei esker dela. Bai, azkenean txirrindularitza ez da, lasterketak ateratzea oso zaila da, eta egia da horrelako lasterketak ateratzea oso zaila dela, gastu handiak dira, eta ilusio handiz, enpresek apustu handiak egiten dituzte, laguntza handiak ematen, eta eskertzekotan gaude. Bai, eta esan dugun bezala ez, Kepa Armazabal gainean dauka pelotoia, 40 segunduko tartea hartu du, oraintxe bertan 10-15 segunduko tartea bakarrik du, pelotoia indartsu doalako. Eta hortxe gabiltza, Kepa Armazabal, orain bertan
bai, biribilgunera helduko da, hor, eta Gorlako Bergara sarreran, Bergara sarreran, bai, ia nork hartzen duen agintea, pelotoi atzaldean, hori ikusteko gotxu nago, benetan, ea nor den lehenengo taldea, orain arte, ez baldin bada, inor jarri pelotoia zabal, ez da seinale ona Gorlan ondoren izango den sua ikaragarri izango da. Hemen ikusten gabiltza, orain gainera lehenengo pasadan txirrindulari asko geldituko dira, baina hor pelotoi aurrealdean ez daukago irudirik, iesaldian bai gaude, baina Bergarako saiesgunean oraingoz pelotoia zabal dago. Eta irrikaz ez, Gorlako lehenengo aldapetan ikusteko tropel eta lasterketa burua, ia zerritmotan hartzen duten mendatea, eta badirudi momentuz euriak abaguneren bat eman duela, badirudi ostarte txikiak ditugula oraintxe bertan Bergaran, ez da hori Gorlan. Gorlan oraindik, hor gabiltza, xirimiri edo euri lanbro txiki hori baino gehiago esango nuke, baina bai, euria ari du, naiz eta urdintzen ari dela, ematen duen, hemen Bergarako lehenengo sarreran kontuz, hemen bihurgune eta biribilgune batzuk daude, naiz eta zuzengunea den, eta euria hemen eta Bergarako sarrera honetan, kontuz, hemen asko luzatzen da. Eta jendea. Eta hortxe, hor. Hor lasterketan ikusten gabiltza, ez dakit euleneko txirrindulari bat zen, edo kortito, arropa urdina dauka. Bai, arazoren bat izan du hor txirrindulariren batek, Gorlako lasterketako punturik tentsoenean. Bai, ikusten gabiltza hemen, pelotoia luzatzen ari dela, orain 20 segundu eta hor burdinaten Gorla hasi da igotzen, Asier Gurrutxaga Euskadi Fundazioko txirrindularia. Euskadi taldeko txirrindularia, 19 urte esan dugu, aurreko urtean afizionatutako lehenengo urtea izan da, Asier Gurrutxagararen Kepa Ormazabal barkatu, Asier sartu zeila buruan barkatu ikusentzileok, eta oraingoz pedal kolpe politarekin berotu handia dauka txirrindulariak. Eta hor daukagu Gorla, Gorla 7 kilometroko luzera duen portua, 7,7ko batazbesteko penditzarekin eta 110ko penditza maksimoarekin. Gorla puntu konstantea daukagu, ez da oso portu konstantea. Eta hortxe ikusten gabiltza, Gorla aurten itzulian ere igoko dute, Josu, Bergaran aurten itzulia pasatuko da. Eta oso ondo gabiltza prestatzen Gorla 7 kilometroko mendatea, 7,5ko pendit mediarekin esango nuke. Eta oso konstantea. 20 minutuko esfortzua egin beharreko lekua, eta Kepa Ormazabal betaurrekoak ekaskorea igotzen dabil, atzean Euskadi taldeko txirrindularia, bai, Sasiordekako aerodinamika hori guztia utzi du, betaurrekoak kendu, poliki hasi da pauso apalago batekin, pauso konstanteago batekin Gorlako igoerako lehengo kilometro honetan, baina pelotoia atzekaldean gainean dauka, Gainean dauka boluko aldapa hauetan 110ko penditza daukaten momentu honetan. Hor dugu, Kepa Ormazabal, esan bezala, boluko aldapak utzita, badoa poliki Gorlako igoeran gora, pedalkope finarekin. Kepa Ormazabal, hortxe dugu, lehenengo mendateetan. Erreferentzia eske, badirudi galdezka, zenbateko tartea dauka, baina pelotoia esan bezala Kepa Ormazabalek oraintxe bertan gainean dauka. Badirudi pelotoiak laster harrapatuko duela. Bai, atzera begira, seinale txarra, kotxe neutrua ere bertan. Orain
Hemengo kurba, lehenengo kurba. Bai, Eta Kepa Ormazabal, esan dugun bezala, Bai. lasterketa buruan, oraintxe bertan, hor deskansito punto txiki baduka, atxeden puntu txiki baduka. Gorlako bakarra esango genuke. Bai, boluko lehenengo aldapak pasata, eta oraintxe bertan ekingo dio gorlako igoerako burrengo zatiari benetan aldapatentia jarriko den beste puntu bat, Bai, bertan Gorlan orain arane inguruan dabil. Hasi irudin politak, ostartearekin. Bai, merezi dute horrelako eguraldia ere, txirrindulariek nahikoa penuria pasatu dute eta bueno, orain ikusten gabiltza pelotoi atzean, hor 21 segundu ditu, Kepa Ormazabal, txirrindulariak eta ikusten gabiltzanez atzean hor finisher esango nuke dabiela lehenengo erritmo hori jartzen, talde lan hori egiten, finisher taldea, atzean Kepa Ormazabal jo eta jo, bere ritmoan, esan behar dugu, 20 kilometro egin dituela berak bakarrik, lautadan errelebo bat jaso gabe, aizearen kontra, eta atzean orain finisher taldea, esango genuke, Bai, eta finisher taldea, lokatzako ziklismo eskolako arrobian ibilitako txirrindulari batekin, ez? Unax Errasti antzuolarra daukagu, oraintxe bertan aurreko urtean debuta egin zuen finisher taldean, eta aurten bigarren urtez finisher taldean, ia aurrea pauso bat emateko aukera daukan antzuolako txirrindulariak, ez da jokin? Bai, hori da, orain momentuan hau da, eta daukana, eta bueno, ikusiko dugu, Unax Errasti ere, normalean, morroitzalanean ibiltzen den txirrindulariara antzuolarra, horkoan ez dakit aukera minimorik epilezakeen, seguru aski taldekideentzat lanean ibiliko omen da. Bai, eta Kepa Ormazabalek momentuz hor mantentzen du tartea pelotoiarekin, batzirudien buluko lehenengo aldapetan lasterketa burua jango zuela pelotoiak, baina momentuz tartea mantentzen, ez? Tartea mantentzen, eta ia zer gertatzen den hemen gorlako lehenengo pausua egiten dutenean. Momentuz Kepa Ormazabalek 10 segunduko tartea dauka, pedal golpe harina ez da ikusten ustuta doanik, egia esan kriston esfortzu egin du lasterketa hasieran pare bat saiakerarekin iesaldia hartzeko, iesaldia lortu den arte eta bera bakarrik inoren erreboleorik gabe, joan da lasterketa buruan 30 bat kilometro. Hemen daukagu gorlako aldapetan, pedal kolpe honarekin, esan bezala Kepa Ormazabal, Euskadi Fundazioko txirrindularia. Bigarren urtez Euskadi Fundazioan, eta jada kilometro bat pasata, 6 kilometro falta, mendate gainerako, oraintxe bertan. Bai, ugarrixara heltzeko kilometro eskaz geratzen zaio Kepa Ormazabali, eta ikusiko dugu nolako bilakaera daukan, gogotsunago, Josu, gogotsunago pelotoia ikusteko, pelotoia nor dabien lanean ikusteko, orain ikusten gabiltza, bertan Kepa Ormazabal, ikusten gabiltza, atzean oraindik hor 21 segundu, baina Bai, badu tartea. badu tartea. 21 segunduko diferentziarekin, Kepa Ormazabal, Bai, orantxe eguneratu da denbora, badirudi errealagoa dela, ez? 20 segundu honek. Txiran 10 segundu markatzen zigun, baina momentuz Kepa Ormazabal tartea mantentzen, pelotoia eta lasterketa burua ugarrixara heltzen ari direlarik, eta bertan ugarrixan segurazki zaletuak ere izango dira, ez? Bertan lasterketa ikusten dugun bezala. bai, aterruneak baldin badinda, gorla, aterruneak izaten badira gorlan, normalean jendea etortzen da, gaurko euraldiarekin, asteburuko euraldi petral honekin zaila da, eta bueno, ikusiko dugu nola zenbat ikusle dauden gaurkoan. Streaming bitartez ikusteko eguna da. Bai, gaur egia esan, plaserra da, ez? Jende guztia gorla egotzea eta hemen giroa sortzea, baina bueno, egia esan streamingak hori ere ahalbidetzen du, etxean kafe pelarekin eta mantartean lasterketa ikustekoa
lasai ez. Eta hori izugarrizko abantaia da. Eta Bai, ja. motoak pasatzen, hemen gorlako gainean lehenengo motorrak ere baditugu jada. Laster izango da lasterketa burua hemen gorlako gainean. Ikusten duzuen bezala lokatzako lehen autoare pasada, 5 kilometro. Lasterketa zabaltzen duen kotxe neutralizatu ere bertan da ikusten gabiltza hor. Kepa Ormazabal, Euskadi Fundazioko 19 urteko txirrindularia gorlako lehenengo igoeran bera bakarrik. Esan behar dugu, lautadan jo duela berak bakarrik eta 20 kilometro egin eta gero ugarrixa pasata oraindik pelotoi edo lasterketa buruan da txirrindulari Euskadi taldeko txirrindularia. Ordu Kepa Ormazabal, oraindik lasterketa buruan atzealdean ikusten dugu mugimenduren bat egon dela, beste txirrindulariren bat bakarrik dator, eta ikusten dugu oso igoera lasaia oraingoz, pelotoia bertan izan du, 21 segundutan sartu baita Kepa Ormazabal Bergarako sarreran, eta orain bertan 3-4 kilometro falta eskas, bera bakarrik dator, atzealdetik pelotoitik salto egin duen beste txirrindulariren bat, eta ikusten gabiltzan bezala, bertan atzetik finisher taldea lehen ez genbiltzan geizki, eta finisher taldea dator atzetik tiraka, ez dut uste apurtzeko edo lasterketa birrintzeko intentzioarekin, lasterketa hasi berri bai da orain momentuan, finisher taldeak talde indartsua beti izan du, eta orain profesional mailan ere, sekulako mailan dabiltza Urko Berrade eta afizionatuetatik igotzen diren txirrindulari gehienak. Finisher taldetik, gero profesional mailan maila txukuna ematen dute Juanjo Orosek eta Manolo Azkona senak sortutako taldea, Lizarte taldea lehen, Kerfarma eta orain Finisher duen izena gaur egun, arrobiko lana lotzen duen talde naparra. Oraingoan ikusten dugu, atzetik datorren txirrindularia fresko dator, orzutik eserita, eta Kepa Ormazabal hartuko du. Ea Kepa Ormazabalek hori jarraitzeko aukerari daukan, ikusten gabiltza euraldia goian, euria berriro jeitsiera, sigisagatxua da gorlako jeitsiera, kontu zibili beharko dira txirrindulari guztiak, eta kontu zibili beharko dira, horri ikusten gabiltza, Telkoneko txirrindulari bat, gaurkoan Jan, Edan, eta bueno, horrelako euraldiarekin ere esperientzia eduki behar da, edozein ez da ibiltzen horrelako maila batean, eta euraldi honekin oso egun gogorra benetan eurentzat, txirrindulari guztientzat. Telkoneko txirrindularia, Kepa Ormazabal
gurpilean, baina nik uste atzetik datorrenak beste martxa bat dauka, beste martxa bat. Ea dortxala ikusteko kapaz garen, baina bueno, biak bakarrik urrutira estoaz, atzetik, bitartean finisher taldea tiraka. Eta 3 kilometro mendate gaina harrapatzeko, oraintxe bertan 70 kilometro geratzen direlarik lasterketa amaitzeko. Esan bezala, Euskadi Fundazioko bitxirrendulari hauek arte txiki batekin, Kepa Armazabelei taldekide bat gehitu zaio, eta oraintxe bertan gorlatik geltu mendate erdi eginda. Bai, ikusten gabiltza hemen Telkoneko txirrendulariak, tarte txori egiten dabil, Kepa Armazabal bitartean gurpilean, eta atzean finisher taldea dabil, lehenengo lan hori egiten ikusiko dugu, 3 talde indartsuenetatik esango nuke finisher taldea gaurkoan, ahulena kakotxekin hartuta, baina gutxienez talde gaztea eta Ausart dabil finisher taldea, orain bertan euria ez dute txirrindulariak dauden tokian, 3 kilometro gelditzen zaizkie. Baina goian ia kaskabarra, Goian kaskabarra, giro petrala, haizea eta negu giroa benetan. Asteburu honetan eukitzen gabiltzana, Euskal Herriko txirrindularitza egutegian. Eta esan bezala hemen daukagu, lasterketa buruan Euskadi taldeko bitxirrendulari hauek, oraintxe bertan Kepa Armazabaliek taldekide dauka, lanean ez dute amorerik eman nahi Euskadi Fundazioko txirrindulariek, eta badakite gorlako gaina segundu batzurekin harrapatu ezkero, gorlan bera azkaratera segituan helduko direla, eta iesaldiak aukerak izan ditzake, ezta? Aukerak izan ditzake, lasterketa burua esan bezala, 15 bat segundorekin pelotoiarekiko non finisher taldean daukagun Unax Errasti Antzolarra oraintxe bertan lanean. Eta esaten genuen bezala, lasterketa burua Amestiko baserria pasata, hemen daukagu finisher taldeko txirrindulariak, hemen dauzkagu pelotoitik tiraka, eta Honman Jeep da oraintxe bertan finisher taldeko taiwanarra, lasterketa buruan dauden txirrindulariei tarteak entzeko asmotan, eta finisher taldea a bloke, badakielako oraintxe bertan lasterketa sendo jarri dela, estutzea nahi dute ritmoa, eta badirudi poliki-poliki badoa zela gorlako azken aldapetan sartzen. Esan dugun bezala Euskadi Fundazioko txirrindulari badako, Telgoneko
beste batekin, Aimar Alartziarekin batera lasterketa buruan, eta atzetik Euskadi Fundazio finisher taldeko txirrindulariak pelotoitik tiraka. Esan dugun bezala, Taiwandar Aden Horman Jeep daukagu oraintxe bertan finisher taldetik tiraka, badirudi azkenengotan dabilela, azkenengo pedal golpe egin dabilela, eta lasterre ustuko dela finisher taldeko txirrindularia. Ia lasterketa buruko irudiak harrapatzen ditugu laster. Lasterketa burua oraintxe bertan azken kilometron daukagu lasterketa burua. Telkon taldeko Aimar Alartzia aurreko urtean saiakera egin zuela baita ere Gorlako lehenengo aldapetan eta mendiko saria eraman zuen, eta Kepa Ormazabal Euskadi Fundazioko txirrindularia. Atze euraldia daukagun Gorlako mendate gainean, eta hemen dauzkagu bi txirrindulari hauek lanean. Bi txirrindulari hauek metro batzuk hartuta 15 segunduko tartea, baina pelotoiak pistan dauka, eta prestatzen poliki txirrindulari hauek ere jeitxierarako. Badirudi hauek biak izango direla mendate gaina lehengo pasatuko duten txirrindulariak, ia mendate gaineko sailkapen harrapatzerik daukagun, eta gogoratu beharra daukagu, hemen Gorlako mendate gaina pasata, helmuga lerroa zeharkatuko dute lehengon aldiz, eta bera tarteko espina izango dute, tarteko helmuga, non bertan malatu saria izango duen lehen pasatzen den txirrindulariak. Eta hemen daukagu lasterketa buruan Telkon taldeko txirrindularia eta Euskadi Fundazioko Kepa Ormazabal, Gorlako mendateko azken metroetan, pelotoi atzekaldean, 5 segunduko tartea besterik ez dago, baina badirudi Euskadi Fundazioko txirrindularia eta Telkomekoa izango dira lehenak Gorlako mendatea zeharkatzen, eta badirudi helmuga lerroan malatu sari honetan lehiatzen biak izango ditugula nor baino nor, hase igoera egin duen Kepa Ormazabal txirrindulariak, tartean ez duelarik aukerarik izan pelotoiak bere gurpila hartzeko, eta esan dugun bezala lasterketa burua Gorlako mendate gainera iristen. Zaletuak hortxe, jaten txirrindulariak, janzten, egunkari bat, ase borondatea, bolondresak, bolondresen baten egunkarien bat eman dio Aimar Alartzia Telkon taldeko txirrindulariari, eta honek Kepa Ormazabali beste egunkari zati bat eman dio ez osteko jeitxieran, baina hotz handia egiten du oraintxe bertan Gorlako mendate gaino honetan. Laster hartuko dute mendate pankarta azken pedal kolpetan daude, 250 metro mendate gaina hartzeko, eta biek jokatuko dute hemen malatu sariko esprina, hor ase meritu zaleabe guztiak dagoen euraldiarekin Gorlako gainera igo direla, eta hor daude azkenengo metroak mendate gaina hartzeko, janzten txirrindulariak behon diela. Eta hortxe bertan daukagu oraintxe bertan, mendate gaina pasata, Telkomeko txirrindularia eta Euskadi Fundazioko txirrindularia. Biak jairropa ganzten, pelotoia gainean, segurazki orain jeitxieran guztia bilduko da, eta ia nola iristen den lasterketa oraintxe bertan irudiak alduko ditugu segurazki lasterketako jeitxieran, bueltan izango gara laster azkarateko irudiak emateko. Oraintxe bertan
ia elkar ulertzen diren bi txirrindulari hauek, baina esan dugun bezala bost segunduko tartea besterik ez dago, eta bien artean jokatuko dute hemen helmugako lehengo pasoa, non Malatu saria jokatuko den. Mira, voy a mirar. Eta esprina joko dute, Oio. ez dakit zer esan dion, Telkon taldeko txirrindulariak Euskadi Fundazioko txirrindulariari, eta hemen dauzkagu biak nor baino nor. Una esto ahí va. Pelotoian jende asko. Eta esan dugun bezala, iragarki batzuk sartuko ditugu.
Eguardion berriz ikusentzuleok hemen gaude gorlako igoerako emisioan. Jaitsieran ere igararkiak sartu ditu, baina badugu ja berriz lasterketako irudia. Oraintxe bertan lasterketa burua ez dago iesaldirik. Lasterketa burua Euskadi Fundazioko txirrindulari bat lanean, azkarateko gaina... Ibai esango nuke, Ibai... Irisarri izango delakoan, azkarate inguruan tiraka, pelotoia... Gogoratu azkarate, aurtengo edizioko berrikuntza bat, AZ giro petrala daukaten, azkarate 3,1 kilometroko luzera daukan mendatea, penditza 6,3ko batazbestekoa duena eta mantzi maksimoa 8. Portu etzana da, motza, azkarri gotzekoa, eta 2 kilometro besterik ez mendate gaina harrapatzeko. Bai, gainera errepide oso zabala denez, gutxienez, iman efektua egiten du errepide honek, luze egiten da naiz eta mendate motza den, eta hor ikusten dugu, Ibai Irisarri esan zigun, aurten, pixu pixkat edo, txirrindulari perfil hori aldatzen ari dela, sprint edo gutxienez, Pixu hartu duela, Pixutxu, talde azkarretan, txirrindulari azkarra izateko intentzioarekin, baina, orain ikusten dugu lanerako txirrindulari bikaina. Bai, eta esan behar da hemen gorlako mendate gainean txirrindulari asko erretiratu direla, oraintxe bertan pelotoia esertan geratu da, 50 bat txirrindulari daukagu pelotoian oraintxe bertan, ez dago iesaldirik, eta lasterketa buruan, oraintxe bertan Euskadi Fundazioko txirrindulariak erritmoa jartzen. Euskadi Fundazio izan da lasterketako talderik protagonistena, eta Kepa Ormazabalekin lehen kilometroak egin ostean, hemen gorlako gainetik bigarren pasada, Malatu saria erabazi du tarteko espina, baina jaitsieran guztia unifikatu da, eta oraintxe bertan lasterketa buruan egoera lasaia. Bai, kontrolpean, talde handiek kontrolpean daukate guztia, Euskadi Fundazioak, Finisher taldeak, gero bertan Caja Rural baita, jaitsiera oso arriskutsu zegoela esan digute, oso arriskutsu, erorketa askorik ez omen da izan, eta ikusten dugunez, orain bertan, kilometro baino gutxiago geratzen zaie, azkarateko gaino hori hartzeko, tunelera ailegatu, eta jaitsera bizkor horretan, Elgoibar aldera ailegatzeko, Elgoibartik Bergara aldeko terreno ibilbide hori, gogor xamarra da, gora beratxua, Elgoibarren badauka aldapatxo bat, eta gero Soraluzeko kilometro inguruko aldapa hori oso hanketako mina egingo du. Bai, hanketako mina, batez ere, desnibel handia pilatu dutelako txirrindulariek, horri gehitu behar zaio gaur daukaten egoera klimatologiko... Hau, Aimar Galdoz dela esango dute, Aimar Galdoz, pelotoian tiraka, luzatu nahian, egia da atzean oraindik tropel nagusi hau juntatzen ari dela, eta ikusiko dugu, nolako... Horri irudia galdu dugu, bai, tunelean bertan, bitartean sartuko dugu geure logoa, zuzenean doan logoa, eta ikusiko dugu nola doan. Bitartean iragarkiak sartuko ditugu, aprobetxatu egingo dugu, ea... tunela pasatzen duten eta iragarkiak sartuta.
Bai, ez da ikusten hori. Euskadi Fundazio ikusten dugu hor, askarateko jeitxieran, erritmoa jarri nahian, esango nuke hemendik asentzioa arteko zati horretan, Euskadi Fundazioak lasterketa gogortu nahi duela. Bai, lasterketa gogortzeko jarrera hartu du, hasieratik Euskadiko txirrindulariak izan ditugulako protagonista, baita askarateko gainean ere eta askarateko jeitxieran ere ez du Euskadi taldeak hau gelditzerik nahi, erritmoa bizitu nahi dio lasterketari, eta ia askarateko jeitxieran honetan erorikorik ez dagoen. Zaila izango da, azkenan zuzenguneak dira, naiz eta abiadura handia hartuko duten, 80 orduko abiadurak hartuko dituzte bertan, eta pelotoi atzealdean urtsi pristin asko jausten ari zaie txirrindulariei, nahikoa dute aurrekoa ikusten. Bai, eta hemen daukagu ralliko txirrindularia, Fundación Ciclismo Benicadel, gogoratzen dugun bezala aurrek urtean Pedri Kraus ego Amerikarrarekin bigarren egin zuten, eta horre lasterketa irabaztera datoz Pedri berarekin. Bai, Gomur taldeak ez dakit zela nolako taldeak harri duen, egia da... Gutxi korritu du aurten. Denboraldi hasiera da, Josu, eta talde hona izaten du beti normalean, beraz, ikusiko dugu gaurkoan, Kantabrialdeko taldeak nolako maila ematen duen, euritan, Euskal Herrikoak bezala ibilitakoa da, orduan ikusiko dugu, Rias Baixas taldeko txirrindularia ere bertan, lotoi atzealdean, eta euria, euria, hotza, 5 gradu, eta petrala, euraldi petrala, gogorra, gaurkoan gorla irabaziko duenak meritu handia izango du, zailtasuna ez izango bakarrik txirrindulariek pedalak emango dutena, eguraldia dena baizik baita. Bai, azkenean gaur protagonista momentu eguraldia da, eguraldi oso txarra, esan dugun bezala gorlako gain honetan txirrindulari asko erretiratu dira, ez dute lasterketan jarraitu, egoeragatik, denbora galduta, ez delako lasterketa erreza gaurkoa, eta ia lasterketako egoera eguneratzerik daukagun askarateko jeitxieraren ostean, oraintxe bertan hemen tropelatzek aldean Kajarruraleko txirrindulari bat, eta oraintxe bertan askarateko azken aldapetan Elgoibarreko autopistako biribilgunera heltzen. Bai, bertan daude, Elgoibarreko saihesgune ofizialean sartuko dira, eta bertan ikusiko dugu bertan mendigora nolako jarrera hartzen duen talde nagusien jarrerak ikusiko dugu, kotxetatik seguru aski esaten omen ari dira, orain hor Kajarrural taldeko txirrindularia pelotoia izten, oraingoan luzatuko da, eta ikusiko dugu orain bertan nola joango den, tropela atzealdea, oraingoan 50 bat txirrindularia bertan, eta Euskadi Fundazio esango nuke, tiraka dabilela hor, moztu nahian, luze pelotoia. Euskadi Fundazioa jartzen ari den erritmoa gogorra da. Taldetxo hau pelotoio nagusia asko luzatuta, hor Kerfarmako txirrindulariari errelebo eskatzen, baina Euskadi Fundazioak hartu du honen lasterketako aurrealdea. Euskadi Fundazioa Mikel Gaztainagak zuzentzen duen taldeak hor txartu du taldearen aurrealdea, erritmoa jarri nahi du, dena batera eraman nahian, pentsatzen duen justu kontrako jarrera eramango zuela Euskadi Fundazioak horrelako lasterketa batean. Eta oraintxe bertan, tropelean, 50 bat lagun, ez dago lasterketan txirrindulari askoz gehiagorik, eta Euskadi taldea lasterketako protagonismoa hartzen, erritmoa hartzen esan dugun bezala, Elgoibarreko herrian sartzear daudela, eta ia zer gertatzen den, uste dut ez dela erritmo handirik egongo hemendik eta Bergarara, Asentzioko aldapa hasi arte, Jokin? Bai, kontrolpean eramateak harritu egin hau, Euskadi Fundazioak normalean agresiboki korritzen du,
eta iesaldi horren bila ibiliko zela, lasterketan ahaztu nahian ibiliko zela, baina jarrera honekin gauzak erabat aldatzen dira, gauzak erabat aldatzen dira, pelotoi buruan bi txirrindulari jarrita, 40-50 arteko taldetxo horretan, bueno, konfiantza duela txirrindularien batekin gorran eskuak altxatzeko, Josu? Bai, bestela ez luke horrelako indarrik xautuko eta siniskor daude Mikel Gaztainagaren txirrindulariak, ia zer gertatzen den irrikaz daude ikusteko, lehenik eta behin esan dugun bezala, olain sasiordeka nabaria daukate Elgoibarretik Bergararaino eta gero Asentzioko aldapetan lehenengo 5 kilometro etzanak ioko dituzte Angiozar arte eta Angiozarren bertan frontoia pasa eta hor izango dira aldapa handienak txirrindulariek igo beharko dituztenak. Bai, orain errekak tendentziak bera egiteak dauka, orain alderantzizko norantzkoan doa, goraka, Elgoibarretik Bergara arteko zati horretan errepida gora egiten du, bertan lehen komentatu bezala errepetxo batzuk ere badaude eta lasterketak orain bertan daukan situazio honekin hanketako min pixkat eta bueno, fatiga hori ere sortuko du. Pelotoia luze, orain arte ikusi ez dugun jarrerarekin. Bai, pelotoia luzatuta Euskadi Fundazioko txirrindulariak jartzen ari diren erritmoarekin eta ia jokin euraldiak tarteren bat ematen duen igoera polit bat ez gozatzeko. Bai, hori da. Horrelako lasterketa mota batekin, eguraldi kondizio hauekin gutxienez oso baldintza gogorrak dira, oso baldintza gogorrak eta bertan txirrindulariak gaur txirrindulari gogor batek irabaziko du, Josu. Bai. Forma fisiko baino gehiago baldintzatuko duten kanpoko aldagaiak dauzkagu gaur, azken finean euraldiak, hotzak, giharrak estu, gogor, gorputzak estu berdin funtzionatzen, eta bari duri oraintxe bertan pelotoian egoera nahiko lasaia dagoela, Euskadi Fundazioko txirrindulariak bertan daudela. Bai, harritzekoa da, finisherrek, bueno, jarraipen hori ez ematea, gorlan hartu duen jarrera hori lasterketa gogortu nahian, eta orain, bueno, pisu guztia, Euskadi Fundazioari emateak, bueno, hor, harritu, edo igual jeitxerakoan liderrak zuzendariari komentatu dio, Ez noa ondo, hotz daukat, edo bate daki, igual ez dauzka pentsatzen zituen sentsazio horiek. Hor gelak ere hartzen dabiltza, Eiser taldeko txirrindularia gela hartu nahian, eta Gomur taldeko txirrindularia baita Caja Rural, Caja Rural, Josu, nik uste lasterketa egiten ari zaiela beste talde hauek, Bai, bigarren plano baten dago oraintxe bertan Caja Rural, ez du iesaldi saiakera handirik egin, gorlako igoeran ez du erritmo bizirik jarri. Bai, finisher eta Euskadi Fundazioari erantzukizun guztia eman die. Bai, agian nahiago dute bigarren plano batetik lasterketa beranduago gogortu eta bertarako indarra gordetzen da biltza, ez dakigu. Bai, bueno, pixkat kontrastaten, bueno, kontuan hartzen dudan gauza bada, lasterketa irabazi nahi izan ezkero Caja Ruralek gogortu ez izateak alde batetik harritu egiten nau txirrindulari, auspo luzeko txirrindulariak dituztelako, ezta? Ez dituzte txirrindulariain, eta hor kontuz, hor pelotoia moztu eginda, hor Euskadi Fundazioak Ibai Irizarrik eman duen errelebo indartxu horrekin, eta orain Eiser taldea izten, Eiser taldea tarte txori izten, Euskadi Fundazioa bikain, gurpilean, bere taldekideak baestu nahian, urko esango nuen dela hau, ez da urko, zira horrekin eta kaskoarekin ez da bera. Bai, eta esan dugun bezala erasoak, ez? Honek aukera garbiak eman ditzake lasterketa buruan dauden txirrindulariak pixka bat mugitzeko, lasterketa pixkat zoro dago, oso txirrindulari gutxi dituzte taldeak esan dugun bezala erretiratu asko daudelako,
eta horrek aukera zabaltzen du bigarren mailako txirrindulari batzuk, edo hain favoritotzat ez ditugun txirrindulari batzuk ere aukerak izan ditzaten, ezta? Eta hor daukagu, Euskadi Fundazioa berriz, erritmoa bizitzen, lasterketa kontrolpean mantendu nahi du. Bai, Mikel Gaztainagak eman dituen aginduak garbiak dira, Hemen pelotoia burua hartu, konfiantza eman liderari, lasterketaren mandoa hartu eta dituen, Bala guztiak, taldekide guztiak hemen gastatu. Ikusiko dugu, orain bertan. Eta hor konexioa galdu dugu, zubiagatik, eta bertan gaude, irudiak nik uste Josu aurrera pausu bikaina, irudietan. Bai, aurrera pausu handia izan dugu aurtengo irudietan, kalitate zinobeko irudiak dauzkagu oraintxe bertan txirrindulariak egiten ari diren lasterketaz gozatzeko, baina momentuz, esan dugun bezala, eguraldiak ere ez du laguntzen, erretransmisiorako ere ez du laguntzen, hein handi batean ez dirtugulako txirrindularien dortxalak ikusten, eta beno, ia ostarteren bat zabaltzen den, hor badirudi maltza inguruan ostarteak zabaltzen ari direla, eta ia ostarteren batekin igoera politaz. Gorlan berriro itxi da, eguraldi petrala berriro gorla gainean, eta gutxienez horre baiara inguruan argiunete batzuk badituzte, horre Euskadi Fundazioak hartu duen jarrerarekin lasterketa desente errestu da beste talde batzuentzat, eta ikusiko dugu, Ea bigarren kamara horrekin ere Asentzion gertatu beharreko guztia garbi daukagun, atzetik eta aurretik ikusteri daukagun, eta bai, orain esaten digutenagatik, Gorlako baiara honetan euraldi petrala, baina egia esan Elgeta inguruan eta Angiozar inguruan urdinguneak eta ostarte zabalak zabaltzen ari omen dira, egia den, ia mantentzen den, eta Asentzioko egoeran ere irudi politagoak eskaintzeko kapazak garen. Orain bertan Zora Luzera heltzen, Zora Luzen bertan hor errepetxoa daukate, hor agian animatuko da baten bat, lasterketa horrela gogortzen, bitxirrindulari hauekin, pelotoia hain luze eramaten, ez dakite hor taldetxoan 50 bat txirrindulari. Josu, ez naiz fijatu ondo, Smartlock taldeak zema txirrindulari dituen aurreko taldetxoan. Egia da zaila dela, txubaskeroekin ikustea zenbat txirrindulari dituen talde bakoitzak, baina beno, oraintxe egia esan batzuk txubaskeroa kentzen ere hasi dira, eta Smartlockeko txirrindulari asko ez ditut nik hor talde horretan ikusi. Egia finisherreko txirrindulari batzuk oina horrek aldera pasatzen ari dira, baita euleneko batzuk, baina Smartlock taldeko txirrindularirik ez dut hor ikusten. Hasierako postuetan gutxienik ez te ikusten. Smartlock taldea, euleneko txirrindulariren batera ikusi dugu, eta Eiserrekoren bat baita, Telkon baita, Caja Ruralatzean dago, hor lasterketa. Eta esaten digutenagatik, finisher taldeko Unasi Errasti daukagu orainik hor pelotoiako aurrekaldean, pozgarria da, Antzolako lokatzako arrobian ibilitako txirrindularia horre egotea, indartsu dagoen seinale. Eta horrelako eguraldiarekin hasi egiten da, aukera bat sortu daiteke, ez dakigu Ander Altunak nolako ideia daukan, hemendik aurrera zer egiteko ideia daukan, baina lasterketa horrela baldin badoa, ikusiko dugu, lortuko dugun, Unasi Errasti hemen lehenengo 15 artean ikustea. Oso polita litzateke. Antolarrak hemen lagun asko ditu animatzen. Bai. Eta 100 metro Zora Luzeko lehen errepetxo hori, lehen aldapa hori hartzeko, ia txirrindularinen bat urrunetik joteko animo hartzen duen, ikusiko dugu zer gertatzen den, baina 800 metroko aldapa da, 107ko penditzarekin, beraz, jokoa eman dezaken aldapa bat da. Caja Rural 5 txirrindulariarekin bertan, atzealdean danak, izketan, eta Smartlockeko pare bat txirrindulariare ikusi ditugu
Ikusiko dugu nolako bilakaera daukan hemendik aurrera lasterketak, hemen Sora Luzeko errepetxoa hasi berri, kilometro eta gutxi, ez da puntuagarria, baina hanketako mina sor lezakeen mendate txikia da. Eta hor dago gorantxe bertan lasterketa burua, pelotoi txikia, Unas Errasti ere hor ikusten dugu, Euskadi taldeko txirrindulariak erritmoa jartzen kontrolpean mantendu nahi dute lasterketa plantxiko Sora Luzeko lehen aldapa honetan. Aurten Sora Luze berrikuntza izan da gorlako egoeran, lehen aldiz gorlako egoera Sora Luzetik pasako delako, eta ia nik espero nuen beste motako lasterketa bat izango denuela momentu honetan, baina bueno, ez du euriak hori albidetu. Dena bat, finisherrek gogoratu behar dugu gorlan hartu duela pelotoiaren agintea, aginte horrekin lasterketa gogortu du, nik uste jeitsiera lasaiago egiteko posizioa ere hartzea izango zela hortako ideia bat, bertatik Euskadi Fundazioak hartu du agintea, azkaratetik ergara arteko zati honetan argi daukagu Euskadi Fundazioa lasterketaren bila doa, Josu. Bai, konfiantza handia daukate eta txalotzekoa da izaten ari diren jarrera, ikusiko dugu, gero hankek laguntzen duten gorlako aldapetan, baina printzipioz, itxura polita dauka Euskadi Fundazioarentzat lasterketak. Egia da finisherrek talde bildurgarria daukala, gizon asko dauzka hor, hemen gorlako igoeran 10 lagunekin ikusi dugu taldetik tiraka erritmoa jartzen, eta ia zer gertatzen den Asentzioko lehenengo aldapetan, nik uste finisher taldea pasako dela lanera. Bai, pasa beharko luke, nik uste aldaketa sirte dosart, aldaketa txuri beltz arteko tarte horretan nik uste zerbait egin beharko duela. Euskadi Fundazioak 4 txirrindulari ditu bertan, pelotoitik tiraka, baina ez dakit nahikoa izango den. Hemen ordekalanean egiteko txirrindulari aproposak ditu, eta errepikatuko dut, pentsatzen duen Mikel Gaztainagak lasterketan mugitu nahiko zuela iesaldi edo lasterketan hastu nahian. Bai. Ikusiko dugu zer gertatzen da, momentuz kontrolpean darama, eta Sora Luzeko errepetxo hau pasa berri, jeitsiko dira berriz, eta osintxu orain ez dira barroki pasako, kanpotik etorriko dira, batez ere biribilgune hori ez pasatzeko, agian arriskutsua izan daitekelako, eta hor daukagu, ez? Pelotoia osorik, pelotoia taldetxoa, deituko diogu nahi diogu bezala, baina lehengo taldetxoa 40 txirrindularirekin 35 kilometro helmugara ailegatzeko, eta ikusiko dugu urrengo zati honetan, Asentzioko zatian, zer gertatzen den, Asentziok trampa du, Bergaratik Angiozar arteko zati hori 3-4 etzana da, talde lana eta lasterketa asko gortu daiteke, eta gero bertan 3 kilometroko aldapa tentea daukate bertan. Batez ere hasieran, gero perfilan ikusiko dugun bezala, hor Angiozarreko biribilgune kruze horretan, hor izango dituzte eguneko aldaparik handienak, eguneko 12raino heltzen delarik Asentzioko penditza maksimoa, eta bertan, ikusiko dugu, Euskadi Fundazioko txirrindulari indartsu hauek ere nola moldatzen diren, agian igotzaile onenak ez diren txirrindulariak, baina ikusi dugu ordekan eta sasi ordekan pelotoian dauden indartsuenetarikoak direla. Bai, nire ustez gainera Ander Altunak Angiozar arteko tramo horretan lasterketa gogortuko du, Josu. Hori daukat buruan, hau lasterketaren bilakaera hau ikusita, berriro 3-4 bat txirrindulari jarriko dituela lasterketa gogortu nahian, aurreko urtean ere finisherrek hartu zuen hor lasterketaren zati horretan bertan hartu zuen agintea. Bai, hor pare bat minutu kendu zizkion iesaldiari, minutu desientea zituen iesaldiari, eta bertan bota zuen iesaldia, eta gorlako lehenengo aldapetara iesaldia ja aukerarik iritsi zen. Gaur zabalago dago, ez dago iesaldirik, oraintxe bertan
ia kontrolanean Euskadi Fundazioko txirrindulariek atzean erasoren bat baldin badagoen zer egiten duten, baina printzipioz lasterketa neko kontrolpean bat daramate, ez dute hau gelditzerik nahi, eta ez dut uste momentuz mugimendurik egongo denik Asentzioko lehenengo aldapak iritsi arte. Hor, Unax errazti ikusi dugu, Ontzolarra. Bai, hor oraindik ikusten da, txirrindulariak arropa kentzen hasi dira, ikusten da gero eta beroagoa datozela, garaipena edo, bueno, lasterketaren bukaera honetara, 35 kilometro ordu bete inguruko esfortzua daukate, orain jaten eta edaten ikusten gabiltza txirrindulari asko. Bai, lasterketa gaurko egoeraren gatik, pixkat 5 minutu beranduago hasi da, lasterketa neutralizatua geratu behar izan da, eta horregatik hori gehitzen baldin badigu izan dugun euria, lasterketa 15 bat minutuko atzerapenarekin dabil. Bai. Eta osintxuko errepetxo hau ere, gehigarri bat. Bai, Sasiordeka, esan dugu, Sasiordeka, hemen ez dago Elgoibarretik Bergaraino ez dago metro bat laua, eta egartzen da, eta horrek ere min egiten du hanketan, gutxiago atzekaldean gurpilan doazen gizonentzat. Sigma, Soraluze eta osintxuko aldapatxo hauekin lasterketa gogortzen doa, naiz eta ez eman, orain errimo konstante batekin ikusten gabiltza, hor urpotoak hartu nahian, guraso edo bueno, auxiliarrei, talde guztiak eman nahian. Aurten berrikuntza bezala, anoagunea eta ekosona sartu behar izan ditugu, Euskal Federazioak ere eskatu duen zerbait da, aurten lasterketa guztientzat, eta hemen bai anoagunea eta bai ekosona edo zahorra botatzeko zona daukagu, eta ekimen politak dira, txirrindularitzan ere, ekimen... Bai, lehen izaten zen bidoi eta janari festa plastiko horriekin, naturari ere laguntza hori eman ala izateko. Bai, iraunkorra izan behar da azkenean lasterketa, eta hortan betxalotzekoa, lokatzako ziklismo eskolak gorlako igoerako honetan ekosona hau gehitzea. Eta Euskadi Fundazioak jarraitzen du pelotoiaren buruan, erritmoa jarri hiru txirrindularirekin, atzean finisher taldea beste 5 txirrindularirekin. Eta Euskadiko txirrindulari honek azen lana egin duen, hasieran saiakerak izan ditu ihesaldi hartzeko, pare bat saiakera egin, gorla pasa eta oraindik ere lanean ikusten dugu, azen lana egiten da bilen, Euskadi taldeko txirrindulari hau, orantxe bertan galdezka, ia errelemoren bat ematen dituen, printzipioz finisherrek ez du pasatu nahi, bazirudien hor Euskadi Fundazioko txirrindulariak zerbait esan diola finisher taldeko txirrindulariari, baina printzipioz Euskadi lanean, lasterketa kontrolpean, Bergara iristear lasterketa, guztia unifikatua, tropela, ia Asentzioko lehenengo aldapetan zer gertatzen den, irrikaz, Jokin. Irrikaz, oin bertan kontu zibiligarreko zona da, beste lasterketa batzuetan, errepideak dituen zailtasun hauetan erorketaren batera ikusi dugu, orain bertan pasatzen ari diren, tropela pasatzen ari den gunean, eta errepide hauetan, akiteia, 2 aldiz pasatu dira gaurkoan ere, eta Bergara aldera datoz, Asentzioko gainaren bila, Asentzioko gaina hartzeko, 4-5 kilometro inguru geratzen zaizkie, eta Bergarako saihesbide honetan daudela jakin da, laster hartuko dute Angiosara Asentzio aldeko errepide hori ja. Bai, eta gogoratu behar dugu, ibilbide hau izango dela itzulian mantenduko dutena txirrindulari profesionalek, aurten ere gorlako igoerarekin saiatu gara itzuli horren ibilbide antzekoa sortzen, eta nik uste dut aukera zabalak ematen duen ibilbidea dela, ez bakarrik gorlagatik, baizik eta Azkarate, Dauden Sasiordeka, Asentzio eta abarrengatik. Bai, eta itzulia, laster da baita Bergaran, azkenengo etapa hemen izango da, Bergaran, Piriak amaika, gorla birritan pasatuko dute, eta gaurkoan, arrobiko txirrindulariek daukate aukera, gorla ametsak egiei bihurtzeko lekua da, txirrindulari profesionalizateko lekua, Ibai Irisarri, nolako planta, lauan
ondo lan ona egiteko txirrindularia da. Eta oraintxe bertan Bergarara heltzea, Rosintxu pasata esan dugun bezala, laster Bergarako kanpoko saihesbidetik pasa, eta segituan hasiko dira 2 kilometro barru Angiozarreko lehenengo aldapetan. Eta lasterketa buruan, esan dugun bezala, Euskadi Fundazioa, guztiak kontrolpean, ia zer gertatzen den hemendik aurrera, saiakerak egongo direlako, ez? Ez du jendeak itxoingo gornako aldapetara. Ez dituzte eskuak poltsikoan eukitzeko irik daudenik, talde gehienek mugitu ibarko dute, diferentzia txikitxo hori gorla hasi aurretik gutxienez saiatu eta bilatu, eta honek nik uste mugimenduak naiz eta egia den Bergaratik Angiozar arteko zati horretan talde lan handia egin daitekeela. Eta hortxe errekuperatu dugu bigarren motoko irudiak, hor daukagu taldetxo tropela deitzeagatik, baina taldetxo honen pelotoi atzekaldea. Ikusten dugunagatik ostarteak irekitzen ari dira, eguardi parterako ostarteak emanda zeuden, beraz badirudi hori beteko dela, eta ikusiko dugu ia gorlako azken igoerarako ostarte hauek mantentzen diren, baina bueno, azken finean horrek ere erretransmisiorako lagunduko digu, eta batez ere txirrindulariei. Laster hasiko dira hor ikusten dugun bezala txubaskeroak kentzen. Bai, hor ikusten dugunez Euskadi Fundazioa jarraitzen du, 2 kilometro soilik geratzen zaie, bueno, bide gurutzeri hartu ahal izateko, eta hemendik aurrera lasterketak eramango duen bilakaera aldatu egingo da berriro. Bai, eta hor ikusten dugu tropelatze kaldea, esan bezala poliki lasterkariak, hemen pixa egiten txirrindulari bat. Badu meritoa, badu meritoa daukan hotzarekin, hor txixe egiteko ez dakite askotan hobestene gainean egitea eta gutxienez berotasun pixka bat eukitzea jozu horregorik buruan. Baina, beno, azken finean hori ere txirrindularitaren parte da, eta gauza hauek ere egin behar dira, eta holako egoeretan ez da inaraza, ez? Euskadi taldeko 3 txirrindulariek hemen jarraitzen dute, ez dakigu Euskadiko txirrindulari askoz gehiago dauden hor, pentsatu nahi dugu baietz, bestela ez dauka hainbesteko zentzurik lanean ibiltzeak, baina hor daukagu lasterketa buruan, Smartlogeko 2 txirrindulari ere oin agertu dira. Bai, horreko posizioetan, hor bitartean ikusten gabiltza atzekaldean Euskadi Fundazioan, arropak laga nahian, azkenengo instrukzioa jaso nahian, Mikel Gaztainaga lehiategiatik agintzen dabil, hor galdetu nahian, txirrindularia zer esango dute zion, hemen 3 txirrindulari aurrean, 3 txirrindulari, Ideia Garbik, finisher taldea ere hor gabiltza ikusten, arropak laga nahian, lasterketaren momentu erabakigarrian gaude Josu. Bai, ia sentzioko aldapetan zer gertatzen den, aurre gurtian lasterketaren berrikuntza, proba bezala sartu zuen gorlako igoerako antolakuntzak eta funtzionatu zuenez mantendu eginda aurten. Nik uste dut lasterketari aukera berriak zabaltzen dizkiola, lasterketa irekiago bat uzten duela, eta batez ere lehengo gorlako igoerak zuen dinamika hori aldatu duela, ezta? Gainera, desnivel positiboari buruz lasterketa motza, baina 2000 eta 200 metroko desnivel positiboa duen lasterketa da, afizionatuetan gutxi izango dira horrelako desnivel positiko batekin egongo diren lasterketak. Eta hor daukagu tropela, oraintxe bertan Bergara zeharkatzen, laster hasiko dira Angiozarreko lehenengo aldapetan, da esan dugun bezala ostarteak, eguzki izpitxikiak. Merezi dugu zerbait, Josu, merezi dugu gutxienez lasterketako azkenengo zati honetan eguzki izpieta eta metako irudi polita jasotzea. Ez bagarri txirrindulariek, baita hemen gorlako igoerako antolakuntza honetan, gaurko egunean dauden 100 bolondrez baino gehiagok ere, Haze lana goizean goizetik, hau guztia antolatzen 100 bolondrez baino gehiago guztiei eskerrak ematea, Jokin. Eskerrak ematea besterik ez daukagu bolondrez guztiei, azkenean lasterketa, horrelako lasterketa balortzeko, herriko jende askok lagundu behar digu, eta txalotzekoa eta eskerrik asko benetan laguntzaile guztiei. Bai, eta 30 kilometro, lasterketa amaitzeko, lasterketa azken
ordu bete 50 minutu horietan sartua, ia oraintxe alderantzizko direkzioan hartuko dute hemen okerrez banago, eta bai, hortxe. Oraintxe hor bihurgunean hartuko dute, sartuko dira, hor Angiosarrera sartzeko lasterketaren momentu erabakigarrienetako batean gaude, oraingoan. Eta ikusiko dugu nola doan urrengo lasterketa. Eta ikusten gabiltzanez, orain ja hor gutxi falta da, lasterketa asentzio aldera joateko 500 metro inguru errepideak eskuma arteko. De un frío de loco, Julio. Ya, no quieres ver. Eta hortxe gaude, asentzioko maila hasi berri, hor Angiosarra arteko toki horretan, igual jarraitzen du lasterketak, berdin lasterketaren bilakaerak, askaratetik onarteko zati honetan, Euskadi Fundazioak hartu du, eta bertan hor txirrindulari batzuk ere ikusten ditugu, finisher taldea, esan dugu finisher taldeak, gorlako lehenengo pasadan erantzunkizun guztia hartu duela, baina Euskadi Fundazioak segitzen du, naiz eta finisher taldea hor oso osorik dagoen. Ez dakit lan hori egiteko kapaz den, ikusten dugu, Mikel Gaztainagak, emandako luzera totala asentziokoa ikusten dugunez, 7,3koa naiz eta orain bertan momentuan dauden zati hori, goxo samarra, 3-4 arleko penditza dauka, lan handia egin daiteke, talde lan handia egin daiteke, hor afizionatu mailako beste lasterketa batzuetan, serio jartzen badira, luze joaten den, zona baita, eta ikusiko dugu, hemen atzean jente asko dabil, momentuan jente asko dabil, arropa kotxetan lagatzen, hemen ere ikusten dugu txirrindulari bat, Beñat Inarrak, bitartean Beñat Inarra erretiratu egin omen den, ez dakigu, geratzen ari da esaten digute, barkatu, radio lasterketako irratitik esaten digutenez. Euskadi Fundazioa, bertan. Euria, nolako putzuak dauden errepidean baita, putzu asko, Angiosarra arteko zona honetan, hemen tunela pasatzen gabiltza, tunela pasatu eta laster izango ditugu irudiak, eta badauzkagu berriro irudiak, pelotoiaren buruan, ez dago aldaketarik, Euskadi Fundazioa, asentzio, hemen talde lan bikaina egin daiteke, pelotoia luze eraman daiteke, eta Euskadi Fundazioko txirrindularia oraindik akabeltzarekin, euritako erropa espezifikoarekin dena ematen bere liderarentzat, egualde euraldi honekin hobe lasterketa buruan joatea, bero joango baita, eta ikusiko dugu asentzioko nora arteko zati egin lezakeen. Eta asentzioko, bai, orain bertan ikusten gabiltza, Ibai Irisarri izango nuke, sekulako lana egin du Ibai Irisarrik, Azkaratetik Bergara arteko zati hori, berak eta beste pare bat taldekideren artean
eraman du lasterketaren kontrol hori, orain beste taldekide badauka aurrean lanean, eta hor bertan ikusten gabiltza, argitzen ari da, hemen Gorlan, ea horrela beste pare bat ordu irauten duen Josu. Bai, eta Gorlako helmugan jendea hurbiltzen hasi da poliki-poliki, eta ia ostarteak mantentzen diren lasterketako irudi polit batuz gozatzeko, eta baita sale Gorlan aterkiak izteko, ez? Eta hemen daukagu lasterketa burua, tropel buru Angiozarreko aldapetan, 5 kilometro geratzen dira asentzioko gaina harrapatzeko, 25 kilometro besterik ez. Bai, eta ikusten gabiltza aldaketa gutxi lasterketan, Euskadi Fundazioa, hemen atzekaldean hau serio jartzen bada, normalean banakako lerroan joaten dira zati honetan, Bergaratik Angiozar arteko zati honetan, baina lotoia zabal xamar, erritmo handirik dagoela ere, ez du ematen naiz eta Euskadi Fundazioa sekulako lana egiten ari den. Bai, Euskadi Fundazioak jarrera polita, ez? Gaurko lasterketa honetan, lehen esan dugun bezala iesaldian, gero lanean, eta jarrera hau txalotzekoa da. Gerturatu dira, lehen atzekaldean zeuden Euskadiko txirrindulari gehiago, 5 bat daude orain lasterketa buruan lanerako prest, eta ia orain Angiozar auzora hiltzen direnean, ia zer gertatzen den zentzioko lehenengo aldapeta. Bai, lehen komentatu moduan, 40 bat txirrindulari daude bertan, hor taldetxo polita eta laster aldaketak izango dira, nik uste, behin asentzioko maldak hartu eta gero, lehenengo aldapa tente hori pasa eta gero, beste talderen batek lasterketa mugituko du. Eta badirudi hor euria, ez, agian jokin, oraintxe momentu batean euria sinimiria daukatela Angiozarreko aldapa hauetan, eta badirudi orain Euskadi Fundazioa lasterketako gortzen hasi dela, Beste martxa bat sartu omen du? Josu? Bai, lasterketa gogortzeko asmotan ikusten dugu hemen pelotoi atzekaldean lasterkari txirrindulari batzuk polik-poliki doazela, gurpilean sartu nahian, mantendu nahian, eta taldean 50 txirrindulari ere ez daude. Azken lanak egiten egotengo dira, orain momentuan azken lana egiten, hor pare bat txirrindulari Euskadik ja laster gastatuko ditu, baina oraindik beste 2 edo 3 esango nuke, eukiko dituela gaurko lierra. Pena dortxalak ez ikustea, azkenean Eta hemen ikusten dugu Simako txirrindularia gurpila ez galdu nahian, baina kosta eta erritmoa bizia delako. Hor, kilometro pasatxo geratzen zaie, Angiozarrera heldu eta eskumaldeko bihurgune hori hartu eta 12 portzentaia daukan aldapa tente hori hartzeko hanketako mina. Eta indarra duen batek horre proba lezake, ikusiko dugu zer gertatzen den. Euskadiko txirrindulariak lanak eginda, ase lana. Ez dakit oraindik kepa den, baina kepa baldin bada txirrindulari hori, sekulako lana egin du kepak, txalotzekoa, dena eman du taldekideentzat. Eta Angiozarrera iristeko azken zuzengunean, oraintxe bertan lasterketa burua, hemen ikusten dugu Euskadi taldeko Kepa Armazabal txirrindulariak izugarrizko lan egun osoa iesaldian joan da malatu saria irabaziko duen txirrindularia azken momentura arte lanean, ase lana. Morroitza lanean sartuta buru belarri. Eta lasterketa burua Angiozarrera iristen esan dugun bezala, oraintxe segituan hartuko dute desbiderak eta eskumara, 3 kilometro lasterketa mendate gaina hartzeko eta oraintxe hasten dira. Bai, hor hartu dute bihurgune hori eta hemen hasten aldapa, Hemen hasten aldapa, nik uste Josu finisherrek mugimendua behar duela bai edo bai, naiz ez da Euskadi Fundazioari lagadion guztia. Bai, Euskadi Fundazioak beste txirrindulari bat galdu du, 3 gertatzen zaizkio, hemen daukagu beste txirrindulari batek azkenengo esfortzua egin nahi duela, bitartean hemen pelotoi atzekaldean jendea sufritzen hor ikusten genuen rally taldeko txirrindulari bat.
finisherrekoak ere sufritzen, eiserreko pare bat txirrindulari ere sufritzen. Bai, hor Urko Bidal esango nuke dela, hor atzekaldean, eta hemen Euskadi Fundazioak jarraitzen du, hor erritmoa jartzen, eta ikusten gabiltza, hor finisherrek posizio batzuk galdu ditu, Caja Rural ere pixkat aurreratu da, Caja Rural orain arte lasterketa beste modu baten ikusten ari da, hau ere pixkat harritzekoa da, horrelako jarrerarekin, eta esango nuke Unax Otegi dela hor sufritzen dabiena, Smartlockeko txirrindularia sufritzen dabil. Bai, esan dugun bezala hemen 12ko penditza dago, biribilgune kurba honen hau arte, eta momentu honetan txirrindulariek lasterketa osoan harrapatuko duten penditzarek handiena, eta Euskadi taldeko txirrindulariek lanean, lasterketa gogortu nahian, ia zein jarre hartzen duten, asentzioko aldapetan, gero lasterketa ere, ia kontrolpean mantendu dezaketen baita Elgetako jaitsieran. Bai, hori da, ikusten gabiltza hemen orain deskantzio txikitxo bat daukate, pizkat luzatu nahiko lukete Euskadi Fundazioak lasterketa, eta ez dakite Asier Castilla edo Marco Martinen zat lanean dabiltzan bietako bat izango da gaurko liderra. Ikusiko dugu, ea bietako zeinentza dabiltzan lanean, 2 kilometro asentzioko gaina hartzeko, orain laster beste zati goxo bat daukate, eta azkenengo kilometro terdi hori, hor ez dago deskansorik, parte konstantea da, aldapa dagoen zatia, eta erasoak egon daitezken lekua, baina lasterketak horrelako bilakaerarekin, ez dakit gorlan dena erabakiko den. Ez dakit, eta hemen ikusten dugu baita Unax Errasti lasterketa tropelatzekalde honetan, ia eusterik duen, asentzioko mendate hau pasa arte, Euskadi taldeko txirrindulariak lanean, esan dugun bezala Asier Castilla, Marco Martinentzat. Eta hortxe, hor gabiltza berriro aurrekaldean, pelotoi atzealdean hor Gomurreko txirrindularia. 2 kilometro asentzioko gaina harrapatzeko, lasterre azken kilometroan sartuko dira, ia mendate pankartan zein den lehen txirrindularia, eta ia Elgetako jaitsieran ere jokin zer gertatzen den. Bai, jaitsiera bizkorra da, azkarate bezalako jaitsiera, baina lau biurgune ditu, eta horrelako abiadurarekin zaila da, zaila da, gainera kontu zibili beharko dute txirrindulariek, zulo garrantzitsu batzuk badaude, eta kontu zibili beharrekoak, abiadura handi hartzen da eta. Suposatzen dugu lasterketa hasieran izan duten bilera txiki horretan abisatu dela, baina kontuz txirrindulariak Elgetako jaitsiera horretan uberara heldu horretik zulo desente daude, abisatu dizkigute, sale askok azken astetan, itzulirako ere lur hori asfaltatu da, baina altzatu egin omen da, eta zuloak daude, beraz, kontuz txirrindulariak, taldeetatik ere zuzendariak entzuten badigute, abisatzeko txirrindulariak kontuz ibiltzeko, eta hor dago Euskadi taldeko txirrindulari azken arnazestuak botatzen, azken pedal golpeetan ez zaio asko geratzen Euskadiko txirrindulari honi, baina hor dabiltza erritmoa bizitzen, eta Kortizo taldeko ere txirrindulari bat ikusten dugu hor ere agertu dela, Euskadi baita, esan dugun bezala txirrindulari, 3 txirrindulariekin, finisher ere txirrindulari desenterekin, eiserrek ere pare bat baditu. Bai, hor, Angiozar inguruan eguraldia ere ez da gorlan dagoen bezain ona, Orain bertan Angiozar eta Asentzio inguru honetan euria daidu, eta hortxe gabiltza ikusten, Caja Rural, finisher, eta Euskadi Fundazioak zuen txirrindulariak. Bitartean hor zati gogorrean, sartu berri, hemendik gora, jo beharreko lekua da, kilometro eta gutxi daukate hemendik gora, 2 kilometro baino gutxiago, eta gora llegatzeko, nolako lana egiten ari den Euskadi Fundazioa, Josu? Bai, kriston lana esan dugun bezala, eta horrek usten dugenuen txirrindularia ralikoa Iker Soriano da, gaurko
lasterketako favoritotako bat, 509. dortsala, hor pelotoi atzekaldean doala, eta badirudi ere gaurko eguraldiak pixkat faktura pasa diola, ikusiko dugu azkenik segertatzen den. Animo Unax, hor daukagu Unax Errasti lasterketako tropela atzekaldean, animo Unax, poliki, gurpila mantenduz. Bai, horre, Unai 10 ere gomurrekoa ikusten dugu, hor atzealdean baita. Euskadiko beste txirrindularia pasada orain lasterketa burura, lanera, badirudi Mikel Gaztainak beste lasterkari bidali duela erritmoa bizitzera. Bai, batekin bakarrik geratu behar da Euskadi Fundazioa, txirrindulari batekin lanean jarraitu alizateko, eta hor ikusten dugu Unax Errasti, hor dabil Antzuolarra, benga Unax, animoak hemendik, ea Asentzio lehenengo taldetxoarekin pasatzeri daukan, eta gero Gorlan bakoitzak dituen indarrak errepideak jarriko ditu bere lekuan. Bai, eta hemen ere ikusten dugu gurpila galtzea, Raimar Alartzia, lasterketa buruan joan den txirrindularia, Telkomeko txirrindularia aurreko urtean mendiko saria irabazi zuena, sufritzen gurpila ez galtzeko, eta pelotoian geroz eta jende gutxiago jokin, pelotoian 50 bat kide ez dira izango. Gaur dagoen eguraldiak ere asko baldintzatzen du, lasterketa txirrindulari hauek oso fin egoten dira, grasa punto hori oso fin daude, eta horrelako eguraldiak jan eta edan pizkatxo bat astu eskero lasterketan zehar, bueno, lasterketa bukaeran faktura etorri altzeizu, ikusiko dugu, hor Euskadi taldeko txirrindularia 176 dortxalak. Bai, Michel Fernández izan da lanean ibili den txirrindularia, Angiozarreko galdapeta, baina badirudi bere denak eman dituela, eta hemen ere ralliko txirrindularia Iker Soriano, beste favoritatako bat, sufritzen ari dena, ikusiko du Euskadi Fundazioak ere beste txirrindulari bat galdu du lanean, eta geroz eta taldekide gutxiagorekin Euskadi Fundazioa lasterketa buruan jokin lanean. Batekin esango nuke, eta txirrindulari bi txirrindulari lanerako dauzka, eta liderra bertan. Bai, eta horri ikusten dugu ere, Euskadikoen atzean, aurrek urtean bigarren egin zuen Pedri Kraus, lasterketa buruan, ez du beste munduko lanik egin nahi, indarra gordetzen nahi ditu, badaki Gorlan erabaki daitekeela lasterketa, eta Pedri Kraus, Rally Natural Grendes aliko txirrindularia, beste favoritatako bat gaurko lasterketarako. Kortizo taldeko beste txirrindulari bat ere badago hor, ez dakiguna bere dortsala zein den. Beste pauso bat, beste martxa bat ematen ari da, sartu den txirrindulari berri honek, pelotoiaren aurrealde horri beste sakatu txikitxo bat ematen ari zaio, hor pelotoiaren atzealdearen ikusten gabiltza hor da biltzala, sartu nahian, sartu, hor da biltza azkenengo esfortzu honetan gutxi gelditzen zaie. Eta haze lasterketa ikusten ari garen. 400 metro inguru, haze lasterketa, dagoen eguraldiarekin horrelako irudiak eukitzea, ez da bat ere erraza, Bai, esaten diguten gainera jokin Gorlako helmugan sale asko daudela, lasterketa ikusten, lokatza txirrindulari eskolak aurten jarri duen pantaila erraldoian, beraz hori posgarria da, ostartea Gorlan, merezi genuen, salek ere merezi zuten. Eta eskertzen da Gorla eta Bergara arteko lotura honetan, Bergarako herria ere, Gorlara etortzea, pantaila erraldoian lasterketa ikusi, txokolate pizkatxo bat hartu, txistorra pizkatxo bat jan, eta lasterketaz gozatzea. Txirrindulariak animatzen. Bai. Hori egia da beti, Bergarako herriak beti erantzuten duela olako ekitalde bati, eta hori ere eskertzeko da, eta horrek animatzen gaitu, eta animatzen du lokatza ziklismo eskola lasterketa urtero mimo honekin antolatzera. Hor ikusten dugu lasterketa Asentzioko azken 200 metrotan sartuta, momentuz ez da aparteko erasorik jo, lasterkariak Elgetara helduko dira laster, jeitxieran, ia mendate pankartan zein den lehen txirrindularia, gero mendate sarirako, eta ikusten dugu Unax Errasti txirrindulariak ere, Antzolarrak, ez duela gurpila galdu. Bai, eta arrobia, arrobia zaintzeko lasterketa da Gorla, beti daukagu hori argi, hemengo ziklista gazteak arrobian
Lokatza ziklismo eskolatik afizionatu arteko eraldaketa horretan arrobiama zaindu, aukerak eman, bisibilitatea eman, eta nor daki hemengo txirrindulari askok etorkizunean profesionalizateko aukera hori zor aldugun, Josu. Bai, gaur da hortarako eguna, gaur da hemengo txirrindulariei aukerak emateko eguna, eta Gorlak nazio artean duen garrantzia, ez bakarrik Espainia, baizik eta Espainiatik kanpo ere duen garrantzia pixkate azpimarratzeko momentu, ez? Gaur irabazi dezakenak, horre edukiko du eskaparatea, profesionaletara salto egiteko aukera, eta ian aurten garaie. Bai, hori da, azkenean Gorlan ametsak egi bihurtu behar den lekua da, horrelako mendateak ez daude Euskal Herrian asko, 20 minutuko esfortzu bat dauka, eta bertan ez du edozeinek irabazten, oso konstantea Gorla, 7 kilometro, 7ko penditz bataz bestekoarekin, eta hemendik aurrera ikusiko dugu, hemen Elgeta jeitsi, eta azkenengo igoeran 15 kilometro besterik ez, lasterketa amaitzeko. Bai, eta benetan lasterketaren, esango nuke planteamendua imaginatzen genuena baino lasaiagoa doa, Bai, lasaiagoa da, segurazki atzo oso egun gogorra izan zuten berriatuan txirrindulariek, aurreko asteko ereinoko lasterketa ere oso gogorra izan den, eroriko handiekin, eta agian Gorla gaur zegoen eguraldiarekin lasaiago hartu du taldeak, eta horrek segurazki egingo duena da, zuziriak egotea, azkenengo Gorlako igoera honetan. Bai, guazen denborak hartzera baita, bakit gaur oso subjetiboa dela denborak hartzea, bai Bergaratik Gorla arteko, tramo horretan, zer denbora egingo duen, baina gaurko hotzarekin, hankak ostuta, giarrak eta gorputza ostuta eukiko dituzte, eta ez dutuzte sekulako denborak egiteko almena izango dutenik. Horra, Imarra Lartzia, pelotoira sartzen, geldituta, baina sartuko da hemen kontuz, bihurgune bihurria dago, eta pare bat zulo arriskutsu ere badaude, ea txirrindularirik estan jausten. Hemen abiadura handian joaten dira, hemendik aurrera 100 kilometro orduko abiadura ere ikusita daukagu beste lasterketa batzuetan. Bai, zuzengune honetan abiadura bizi hartzen da, eta kontuz txirrindulariak, ia lasterketa horregatik ez duen baldintzatzen lasterketa, ez duen baldintzatzen, orain arte sorte handia izan dugu erorketekin, ez da egon erorketa handirik ere, eta ea lortzen dugun, lasterketa gutxienez, naiz eta euria eta kaskabarra jaso, eukitzea, erorketarik ez eukitzea eta txirrindulari guztiak ondo eukitzea. Ia horrentxe poliki ere txirrindulariak zuazkeroak entzen hasten diren, dortxalak ere ikus ditzagun. Bai, Ubera eta Bergara aldeko zona horretan nik uste talde gehienek aprobetxatuko dutela azkenengo jantzi horrek kentzeko. Geldialditxo bat egongo da segurazki guztiak azkenean erropak kendu eta eroso egotzeko Gorla azken aldiz. Ia ostarteak Gorlan oraintxe bertan badirudi eguraldiak mantenduko duela eta lagunduko duela. Daraman bilakaerarekin gainera ez dut uste zentzu askori daukanik hemen Uberatik Bergara arteko errepide horietan erasorik jotzea, ez dut uste zentzu askori daukanik, lasterketa guztiak kontrolpean egon baita, oso osorik, eta horre ikusten gabiltza, ja Ubera aldeko azkenengo bihurgunean, hau pasata, Bergara aldera 3 kilometro falta dira, eta ikusiko dugu. Hemen Uberan daude, Uberako auzoan, hemendik aurrera dena bera, errekak bera egiten du, eta ikusiko dugu Gorlako azkenengo igoeran nor izango dugun garaie, oraindik harritzen zait finisherrek
pelotoi aurrealde hori ez hartzea, eta lasterketa hori Euskadi Fundazioari pastel baina- guztia pasatzea. Oraintxe horrek ikusten dugu, Kortizoko txirrindulari bat, Euskadiko txirrindulariarekin urrinetik lasterketa apurtu nahi dutela, ez dute nahi gorlako azken aldapetara iristea, eta elkar ulertzen badute, hauek metro batzuk ere hartu ditzazkete, Jokin? Bai, hor egia da, finisherrek atzealdean jendea daukala, eta bueno, hau itxi alizateko badukala potentziala atzean. Ikusiko dugu Euskadi Fundazioak bitxirrindulari ditu, orain arteko lan ikaragarria txalotzeko benetan Mikel Gaztainagak egindako planteamentua ikusiko dugu, eta orain bertan Kortizo taldeak mugimendu hau sortu du, Euskadi Fundazioa atento egonda, eta ikusten gabiltza hor atzealdean begiratzen dabiltzala, hor erreakzioa laster talderen batek sirte dorsart hartu behar du. Egia da gero Bergarako herrian taldearen egitura sendo batekin segundutxo horiek askar hartzen direla, baina ikusiko dugu. Eta hor ikusten gabiltza Gomur taldeko Hugo Solar, da txirrindulari hau, Gomur taldeko Hugo Solar, tropelatzek aldean, eta aurrean Euskadi taldeko txirrindularia eta Kortizo taldeko txirrindularia badiruri elkar ulertu direla, eta tarte txiki bat zabalduz, badoaz aurrera, 5 segunduko tartea daukate. Nasi nahian dabiltza hor, Bai, Kortizo taldeko txirrindularia Imar Tadeo da, bai, Kortizo taldeko txirrindulariari Euskadiko txirrindulari bat ere batu zaio, eta bien artean badirudi elkar ulertzen, badoazela metro batzuk hartzen, atzetik beste txirrindulari bat ere animatu da, eta erasoak ere oin badirudi protagonismo hartuko dutela, Jokin. Bai, hor finisherre atzean orain erreakzio bila, ikusiko dugu nolako aberristeko kapaz diren, baina bueno, lasterketa kontrolpean, lasterketa kontrolpean orain finisherrek atzealdean edukitzen duen momentuan, bi hiru taldekide lanean jartzeko momentuan, ez dut uste arazorik izango duenik horrelako zatitxo hori, hueko hori izteko, baina harritzekoa, hainbeste ziklista bertan egonda, oraindik erreakzio Ander Altuna seguru irratitik abertzetan dabiltzan galdezka dabil. Bai, eta badiru beste txirrindulari bat batu behar zaiela, eta ja honek badute tarte txiki bat, 5 segundotik agian gorako tartea, eta erreleoka elkar ulertzen baldin badira, gorlako lehen aldapetara tarte txiki batekin heldu daitezke, ia zein den beste txirrindularia, ez dakigu Telkomeko txirrindulari baden, iruditu zait Telkomeko txirrindulari bat zela, orain irudia galdu dugu azken finean zubiagatik, baina lasterketa burua oraintxe bertan Bergarara sartzear. Bai, hor esango nuke Bergaran sartuta, hor Caja Ruralek berandu dabil hor Zirala ganaian, lasterketa horrelako nahaztuta da jakin da, ez dut uste momentua denik, hobeto atzean gorde eta lasterketan zentratzea. Hor eskuan, ez dakit kotxea etortzeko tokia den. Bai, da 65. dortxala Jokin favorito godun txirrindularia da, Iker Perez 65. dortxala. Ez toa leku honean, orain bertan lasterketak erritmo hori, abiadura hori hartzen badu, hor izango duen latigoa, gero errekuperatu beharko du. Bai, eta hemen... Bueno, taldekide bati eman dio bere zira, eta aurrera joan beharko du, orain ikusiko dugu, hor atzealdean, finisher bloke bezala jarri da atzean, eta bertan hiru txirrindulari, Euskadi Fundazioak Aimar Galdo sartu du, Aimar Galdoz aurreko urtean Gorlara Euskadi torneo euskalduneko
lider bezala etorri zen Josu. Bai, lider bezala etorri zen Aimar Galdos, eta aurten ere badirudi protagonista izan nahi duela, Kortizoko beste txirrindularia ere Aimar Tadeo da, bi Aimar nor baino nor, eta ez dakigu txirrindulari hau, uste dut Telkomeko txirrindulari bat dela, gustatuko litzake jakitea nor den txirrindulari hau, eta pelotoi atzekaldean bitartean, hemen daukagu Iker Soriano, aspalditik pelotoi atzekaldean doan txirrindularia. Eta finisher, bitartean finisher daukagu hor lanean, kontrolpean, eta hasi dira Gorlako igoeraren azkenengo. Igoeran, 7 kilometro dituzte helmugara heltzeko, 7 kilometro eta gero lautada txiki bat metara heldu izateko, baina bertan daude, azkenengo igoeran murgilduta, hemen digora, sirte edo sarte egin beharra dago, eta atzealdean finisherrek hartu beharko du erantzunkizun guztia, Josu. Bai, eta hemen erabakiko da lasterketa, ez, Jokin, orain arte lasterketa oso zabalik izan da, ez da erabaki, hemen daukagu 84 garren dortxala, Iker Kolme, ez, 84 garren dortxala, zein da... Bai, ikusten dugunez hor, Euskadi Fundazioak Galdos, atzera begira, finisher badaki atzean datorrela lanean, baina itxi beharra dauka, gaurko egunarekin eta daukaten palizarekin horrelako huekoa orain bertan izteak badu ez du edozeinek itxiko, eta Kortizoko txirrindularia bakarrik, Josu? Bai, Kortizoko txirrindulariak badirudi esaiola erritmo hau gustatzen, eta badirudi bere lasterketa egin nahi duela, ez dago konforme, hor baina tinarra ikusten dugu ere, Euskadi Fundazioko txirrindularia orain pelotoia pasatzean. Eta Unax, hor gabiltza ikusten Unax, lanean buru belarri, antzuolarra, taldekidei lanean, taldekideentzat buru belarri lanean, Unax errazte antzuolarra, hor dabil, pelotoi buruan, haupa Unax. Hor dugu Unax. Oso ondo, Kortizoko txirrindularia bitartean aurrean, Unax errazti. Hor dagoen tartetxo hori itxi nahian, Ander Altunak aurrera pasa, eta azkenengo indar guztia gastatzeko esango zizkion antzuolarrari. Eta haze jarrera, haze lana, haze... Kompromisua du antzuolarrak, taldekide bikaina eta ordoa pelotoi buruan azkenengo igoeran dena ematen morroitza lanean beste taldekideentzat. Txalotzekoa, Unax. Eta hor Unax erraztin atzean Kajarruraleko txirrindulari bat ere, ondo jarrita, raliko bi txirrindulari daude, hor laugarrena ikusten duzuena Pedri Kraus da, horrek urtean bigarren egin zuen txirrindularia, gero Euskadi taldeko txirrindulari bat dator, uste dut liderra ez alda Marco Freire, Marco Martín, esan dugu, lehen retransmisioko hasierako zatian komentatu dugu bai Asier Castilla eta Marco Martín direla Euskadi Fundazioak da ekarriko dituen txirrindulari indartsuenak, eta ikusten dugunez hor bi taldekide, Euskadi Fundazioko bi taldekide horiek hor pelotoia eta Kortizokoaren artean gelditu dira inongo lekuan, ea atzean, eta Unaxek eman du azkenengo erreleboa, naiz eta atzealdean ikusten ditudan bere taldekideak, lasterketa doan moduan, Kortizo taldeko txirrindulari honek erritmoa hartu du, eta bera bakarrik doa, atzean. Aimar Tadeo da Kortizo taldeko txirrindularia, hemen Kajarruraleko Nila Aguilera geneukan ere, hor Euskadi Fundazioko Euskaldun torneoko liderra ere badaukagu, eta lasterketa buruan oraintxe Pedri Kraus iaz bigarren egin zuen txirrindularia jarri da erritmoa bizitzen, tarte hori itxi nahian, Jokin. Bai, tarte hori itxi nahian, oso garrantzitsua,
Eta Aimar Tadeo badoa, Aimar Tadeok diferentzia atzealdean... Bai, 10 segunduko tartea atara du, Aimar Tadeok, badoa, ojo... Atzealdean... Zalantzak. Bai, hor Caja Rural edo finisherrek hartu beharko du agintea, bestela Kortizoko txirrindulariak momentuan 10 segundo ditu eta pedal kolpe onarekin bere ritmoan doa. Bai, eta Iker Perez pasada orain pelotoi aurrek aldera, Nil Aguilerarekin batera, biak nor baino nor, itartea itxi nahian, atzetik Pedri Krausek laguntza eskatze zuen, eta hemen dauzkau txirrindulariak, Aimar Tadeo, Kortizo taldeko txirrindulariak, gonbidatu bezala etorri den taldea, 10 segunduko tartearekin. Bai, ikusten gabiltzanez, Aimar Tadeok bere ritmoa dauka, Euskadiko kotxe atzean baldin baduka, seinale ona, diferentziak, 10 segundo baino gehiago esango nuke dituela Aimar Tadeok, Aimar Tadeok aurten Muelas del Pan, Ruta Xakobeon eta Trofeo Gerrita Espainiako kopan zentratuen txirrindularia da, baina kontatu behar dugu aurrek urtean Ataunen sekulako lasterketa egin zuela, gero 4. bukatu zuen, eta Naparruko itzulian, Bigo, Memorial Valentziagan 8. postuan izan zen, ez da edozein, 8. Valentzia bezalako lasterketa batean egiteko ez du edozeinek egiten. Bidasoko itzulian ere, 14. egin zuen, sailkapen nagusian, Lazkaon ere 3. izan zen, Ereñon ere 4. Txirrindulari honek goraka badauka kalitatea eta kontuz bera bakarrik baidoa Kortizo taldeko txirrindularia. Hor ikusi ditugun Caja Ruraleko txirrindularia, Jokin Nil Aguilera, Jan Hernández, lehen aipatu dugun frantsesa, eta Iker Perez ere ziren Caja Rural 3 gizon indartsurekin, hemen ikusten dugun finisher taldea pelotoi atzekaldean, eta Beñat Iñarra Caja Ruraleko txirrindularia ere hor. Bai, lehen geizki esan dut, eta postekoa da, hor Beñat Iñarra Aramaiotarra hemen bertan egotea. Lehenengoekin, eta kontu zibili behar gara, orain Caja Rural eramaten ari den erritmo honekin, Sirte dosart, normalean, amesti inguruan izaten da, azkenengo eraso hori ikusiko dugu nola bukatzen den hau, baina oraingoz Caja Rural, orain arte Caja Rural ez da pelotoi aurrealdean ibili, beste talde batzuei lagadie pisua, eta momentu, lasterketako momentori garrantzitsuenetarikoan aginte hartu, erritmoa eman, eta orain Aimar Tadeok egin duen hueko hori itxi beharko du. Kostatuko zaio, Kostatuko zaio, hor dabile potentziometroa begira, Jan Hernández, gazte frantziarra aurten, lehenengo aurteko 23 urte zazpiko txirrindularia lanean, bere taldekide Nil Aguilera eta Iker Perez entzat, lehen esan dugun bezala, Iker Perez da favorito nagusietako bat, Caja Ruralek atzerago Beñat Iñarra ere badauka, Pedri Kraus, iaz 2. egin zuen txirrindularia ere hor daukagu, talde horren aurrekaldean, beraz, izena handiak dauzkagu lasterketaren momentu erabakigarri honetan. Bai, hor Aimar Galdo sartzen, txirrindulariak, hor Jan Hernández, lehen Josuk esan bezala, frantsesa, poko txirrindularia, mendate luzeetan, auspo luzea duena, han etxe inguruan mendate luze asko dauzka, eta bertan entrenatzen du, gorla asko gustatzen zaiola, komentatu digu lasterketa bukatu hasi aurretik, eta duda bakarra zuena, ea sasoi puntu honean dagoen. Baina ikusiko dugu, talde lan hau egiteko txirrindulari egokia, baina Aimar Tadeo 20 segundurekin dator, pedal kolpe onarekin, oraindik 8-10 minutuko esfortzua gelditzen zaio Kortizoko txirrindulariari, ez dakit erritmo hau jarraitzeko kapaz izango den, ikusiko dugu, orain momentuan... Haze tartea zabaldu duen Kortizo taldeko txirrindulariak bapatean, Kadentzia askorik ez darama, baina mugitzen ari da, mugitzen ari da, daukan desarroioa, eta agian lasterketa irabazteko Ezin dugu esan oraindik seguruenik, baina duen tarteak
ez baldin badu gainberarik bere indarretan, lasterkari hori txirrindulari honek Gorlan garaipena eraman dezake. Kortizo taldea gogoratu bi txirrindularekin bakarrik etorri dela, taldekide barik etorri da, ekipo barik, talde barik etorri dela txirrindulari talde hau, eta atzealean ez da ikusten Caja Rural, ez da ikusten. Lasterketa hemen dagola Josu, esango nuke ugarritxa pasatu eta 40 segundurekin pelotoia bakarrik utzi duela jakin da, esango nuke lasterketa hemen aurrean dela Aimar Tadeorekin, Bai, Aimar Tadeo ikusten dugu, igotzai aparta, eta metro batzuk atarata, ia atzetik nork egiten dion horri aurre. Bai, ikusiko dugu, ikusiko dugu orain momentuan, Caja Ruralek beste ritmo aldaketa bat beharko du, Caja Ruralek beste ritmo aldaketa bat beharko du, bestela 40 segundu hauek ez dizkio kenduko talde naparrak. Eneko Iparragirre hori ibiliko da, irratian txirrindulariak estutu nahian, lasterketa badoa eta Kortizo taldeko txirrindulariak sekulako igoera egiten ari da. Ai ama, ikusiko dugu oraindik lasterketa Kortizok irabaziko duen. Bai, gainera euria oraintxe Gorlako gainean, lehenengo lasterketako autoak ere iriste behar dira Gorlako gain honetara, eta bitartean Aimar Tadeo da oraintxe bertan gure lasterketako izen handia protagonista, metro batzuk hartu da 40 segundorekin, badirudi zaila izango dela pelotoiarentzat bera harrapatzea. Bai, Aimar Tadeok daukan pedal golpe horrekin, ez dut uste atzetik inor izango denik kapaz, ikusiko dugu aber Aimar Tadeok erritmo mantendu lezakeen, baina oraindik ez dut ikusi ahulgunerik Kortizo taldeko txirrindularian. Ez. Momentuz pedal kolpe harinarekin doa, ez jasaio ahulgunerik ikusten, eta ia laster irudiren badaukagun atzeko taldetxoarena, ia zer gertatzen ari den, nor ari den talde horren erantzukizuna hartzen, baina Caja Rural badirudi berandu sartu dela agian Jokin lanera. Bai, horre finisherri lagadio erantzunkizun guztia, baina finisherrek ikusten dugunez, ez du almenik gaurkoan lasterketa itxial izateko momentu batean pentsatu dut izteko kapazitatea izango zutela, baina Euskadi Fundazioak bai Aimar Galdosek egin duen mugimendua eta nola aprobetxatu duen Aimar Tadeok mugimendu hori estrategikoki bikain Aimar Tadeo, Bikain eta ez dute ikusten, eta guk espero ez genuen tokian, Ubera pasata Elgeta jeisten San Juaneko zuzengune horretan, taldea lasaitu den momentu horretan arropaketak entzeko, bertan jodu Kortizo taldeko txirrindulariak, gero Aimar Galdos batu zaio ere, baina horra atara duen tarte hori ez dute oraindik itxi, eta badirudi, berandu hasi dela Caja Rural, eta oraintxe bertan taldeak ez du ikusten. Eta ez du ikusten, hor bertan gu txirrindulariak izan da, seriak egiten, minutu eta pikoko distantzia dago, eta hor ikusten da, 40 segundu inguruko diferentzia daukate txirrindulariek, ikusiko dugu bertan Caja Ruralek beste almen bate, beste ritmo aldaketa txikitxoren badaukan, eta hor ikusten gabiltzana da Aimar Tadeok daraman erritmoa sekulakoa dela. Ez dakit bera ere kontziente den Gorla bezalako lasterketa batean, eskuak altxatzea gaur bezalako lasterketa batean, zer suposatu lezakeen bere ibilbide txirrindularitza ibilbide honetan. Zaila da momentu honetan, ez dakit zer pasako zaion burutik, baina talde barik probablemente irratirik ez dauka, eta ez dakit oraintxe bertan zema diren referentziak horratzera begiratzen zuen, baina animo azkenengo txampa honetan Aimar Tadeo hori azze meritu daukan txirrindulariak. Bai, horre ikusi dugunez Euskadi Fundazioak egin duen estrategia horretan denak, mugimendu onar harrapatu du, eta pedal kolpe honekin ez dakit atzetik inor kapaz izango den. Gorla bezalako lasterketa batean horrelako erritmo bat eramateak sekulako meritua dauka, eta ikusiko dugu, hor amesti inguruan gaudeia, amesti inguruan lasterketako toki gogorrenean, normalean lasterketa
Sirte dosar bukatzen dena. Eta Aimar Tadeo kale edo bale Bai, hemen ez dago atzera begiratzerik, azkenengo esfortzuak Aimar Tadeorentzat, esan dugun bezala lasterketako puntu gakoenean hemen ematen baitira azkenengo erasoa gorla irabazteko, historikoki arrela izan da, eta ia zer gertatzen den orain. Azkenengo aldiz horrelako zerbait ikusi dudala, Andrei Amadorrek egin zuen deskargatik gorla arteko tarte horretan deskargan erasoa jo eta gorlara llegatzea. Bai, hemen daukagu Kortizo taldeko Aimar Tadeo, Amestiko aldapetan, 110ko penditza gorlako igoerak duen penditza puntu maksimoenean eta ez errezaio geratzen. Lauzpagoz minutuko esfortzua besterik ez zaio geratzen. Eta jendea animatzen Amestiko gainetan, hor ikusten dugu Aimar Tadeo, Kortizo taldeko txirrindularia, taldeak atzetik ez du ikusten, azkenengo pedalkopleak ematen, 2 kilometro besterik ez, gorlako helmuga harrapatzeko, historia egingo du, historia egin dezake gaur Aimar Tadeok, erritmo txukuna darama ez, dirudi txakagaldirik etorriko zaionik, eguraldi petrala sartu da oraintxe bertan gorlako azkenengo Bai, ikusten gabiltza hor, Aimar Tadeo, 2 kilometro faltan, orain azkenengo erreueltan dago, eta ikusten gabiltza, Aimar Tadeo, 2026ko gorlako igoeraren irabazle izango ote dela, uste dut, ez dela konsiente, Mikel Landa, Omar Fraile, Beñat Intxausti, Alberto Contador, Joaquín Rodríguez bezalako txirrindulariek hemen irabazi dute, atzetik ikusten da mugimenduren bat baita, ase nolako danak banan datoz. Danak banan datoz, azkenengo bihurgunean pena emango zidan, Aimar Tadeok egin duen esfortzu hori eta gero garaipena, baina atzetik 20 segundutara txirrindulari badator, ikusiko dugu. Badirure Kajarroaleko txirrindulari badela, Iker Perez bera izan daiteke edo Jan Hernandez ikusiko dugun orden, baina ondi orainik tarte txiki bat badauka, eta merezi du Kortizo taldeko txirrindulariak. Horri ikusten gabiltza, Aimar Tadeo txirrindularia, Kortizoko txirrindularia, azkenengo kilometroan sartuta, gorlako azkenengo kilometroan sartuta da Aimar Tadeo Kortizoko txirrindularia, bejonde jola, bera bakarrik, betik, gora, eta atzealdean bai finisher eta bai Kajarrural bezalako txirrindulariak nolako lana egin duten, eta bera da bakarrik doana, atzetik badator, Atzetik badator, baina nik uste jokin seguru dela, tarte txiki badauka oraindik. Oraindik badauka, oraindik zaila izango da tarte hori iztea, ez baita ezer geratzen gaina harrapatzeko. Kajarrural Iker Perez da, Iker Perez dela atzetik datorren txirrindularia esango nuke, Iker Perezek 15 segundu ditu, estutu beharra dauka Kajarruraleko txirrindulariak, Aimar Tadeo hartzeko 2 minutuko esfortzua dauka hemendik gora, dena eman beharra dauka Kortizoko txirrindulariak. Dena eman beharra dauka eta ikusten du Kajarroaleko txirrindulariak, baina ez dakit, ez duten pixka berandu ibili tartea murrizteko ikusiko dugu. Bitartean pedalkolpe harinarekin Kortizo atzera begira, ez da seinale ona, dena eman behar du, ametsak egi bihurtzeko lekua da gorla, eta hor dauka, eskuartean dauka Kortizoko txirrindulariak, atzetik 15 segundu ditu txirrindulariak, Kajarrural, ordu Iker Perez, baina ez, garaipena eskuartean dauka, dena eman beharra dauka Kortizoko txirrindulariak,
Hemen lehen esan bezala, Mikel Landa bezalako txirrindulari batek ere irabazi du, Omar Fraile Beñat Intxaustik eta Alberto Contador, Giro eta Tour eta Vuelta dituzten txirrindulariak bertan eskuak altxata ikusi ditugu, Josu. Bai, eta 15 segundoko tartea, nahikoa izan daiteke 15 segundoko tartea Aimar Tadeorentzat, atzetik ikusten dugun bezala Iker Perez Caja-Rualeko txirrindularia, tartea izteko asmota, baina Ez du lortuko, ez du behar duen pedalkolpe hori. Hor, baldin bazuen, azkenengo zati hau oso azkar egiten den zatia da, eta ez du Iker Perezek harrapatuko, naiz eta 200 metro faltako zaizkio goi gaina hartzeko. 200 metro Aimar Tadeorentzat gaina harrapatzeko, gero 700-800 bat metro izango ditu hemen golmugaraino, baina ja, beruntza, beraz, hor, tartea iztea zaila izango da. Bertan da, gainean da, Aimar Tadeo, eskuak altxatza merezi du Kortizoko txirrindulariak sekulako igoera egingo du eta, Sekulako igoera, Gorlako lehenengo aldapetatik, eta hortxe dago 50 metro baino gutxiago mendate gaina harrapatzeko, seguru da Kortizo taldeko txirrindularia jokin. Eta ea Iker hemen dugu Aimar Tadeo atzera begira gutxi gelditzen zaio, garaipena berea da, ametsa egi bihurtuko du seguru gaur lotara joandakoan, pentsatu duela Gorla nola irabaziko zuen, gero realitatea beste bat izaten da, baina Aimar Tadeok eskuak altxatuko ditu Gorlako igoeraren 51. edizioan. Bai, Jese Marisen tronua harrapa hartuko du, ia irudi polita dauzkagun helmugan, Aimar Tadeo iristen. Aimar Tadeo sekulako azkenengo bihurgunean, hor dugu metako irudiak ditugu ja da. 11 segundu esaten digute, 11 segundu. Badu, berea da, Gorlako igoeraren 51. edizioa, Aimar Tadeok eramango du, hemen dugu, eskuak altxata, Kortizok taldeko txirrindularia. Atzetik ikusiko dugu, oraingoan, Iker Perez 10 segundutara, 10-15 segundu sartuko dizkio Caja-Ruraleko txirrindulariari, Caja-Ruralek ere igoera polita egin du benetan, eta ikusiko dugu 3. postuan nor etorriko den, baina Aimar Tadeok irabazi du lasterketa, nik uste bera ere ez dela kontziente, non irabazi duen Gorla bezalako lasterketa batean eskuak altxatzea horrelako eguraldi batekin. Predik Kraus 3. izan da eta hemen taldetxo bat ere badaukagu. Hor Aimar Tadeo, Aimar Tadeo Gorlako igoerako hor taldetxoan. Nolako eguraldi izan dugun jakin da. Oso ondo. Eta oso ondo, hemen beste taldetxo bat ere ailegatzen ari da. Bikain, Aimar Tadeok irabazi du Iker Perez. Gaurko favorito nagusiak, 2. postua lortu du Caja-Ruralek. Eta gogoratu behar dugu, nola hor Ubera eta Bergara arteko zati horretan Euskadi Fundazioak lasterketa nola mugitu duen, bertan lasterketa mugitu duen momentuan gurpil on hartu du Euskadi Fundazioarena, Gorlako lehenengo mendatetan denak laga ditu, bitxirrindulariak laga ditu, eta bertan izan duen jarrera horrekin nolako pedalkolpea izan duen Aimar Tadeok, berak bakarrik, Caja-Rural eta finisherrek saiatu dira atzetik. Bueno, Aimar, estamos aquí con Aimar. Ez dute lortu hori iztea. Bueno, hemen daukagu Aimar Tadeo. Aimar, ¿qué tal la carrera de hoy? ¿Qué es levantar los brazos aquí en Gorla? Buah, es una locura y sobre todo aún ha sido un inicio de año muy bueno. Esta victoria se lo dedico sobre todo a mi hermana, que está pasando por un mal momento, y poco más. Bueno,
¿Dónde has roto la carrera? Ahí bajando el Guetta has pegado el hachazo, te has ido en un momento de calma en el pelotón y has cogido ahí unos metros que han sido suficientes para ti. Sí, he visto que en la primera bajada de Gorla iba bastante bien para abajo, con confianza, y he arrancado al al final del Guetta, y en la bajada me he ido con otros 2 chicos y luego ya para arriba he puesto mi ritmo, que en estos puertos lo mejor es cada uno que escoja su ritmo y hasta meta. No has transmitido ningún signo de debilidad en la subida, o sea, desde abajo has pegado a un ritmo súper constante y el pelotón parece que, bueno, Caja Rural ha empezado un poco tarde y no ha podido cazarte. Sí, eso es lo que digo, estos puertos es mejor cada uno que suba a su ritmo y me he cogido un ritmo bueno desde abajo y hasta arriba. Lo que te he dicho, que repetimos, ¿qué sientes aquí por haber ganado en Gorla? Es una locura, es mi 4º año, mi primera victoria y ganarla en Gorla, todavía no me lo creo. Pues nada, tío, disfruta y felicidades. Es que... Ikusi dugu hor, Aimar Tadeok eman digun elkarrizketa txiki honekin Gorlako igoeraren irabazleak oraindik ere ez duela sinisten, nola irabazi duen, berak esan duenez, berak erritmo hartu du, lasterketan hastu den momentuan gurpilonak hartu ditu, eta azken igoera berak bakarrik egin du. Bai, eta esan du, ez, berarentzat izugarria izan dela hemen irabaztea Elgetan, lasaigune batean jo duela, eta beren ritmo hartu eta inork ezin duela Gorlan. Inork ezin izan diola eutxi. Bai, sorpresa, bagenekigun favoritoen barruan zegoela txirrindulari hau, baina horrelako garaipen bat bere palmaresean lortzeak profesional mailatara igotzeko merezimendu handia egin du. Eta ase Gorlako igoera ikusi dugu nahiokin, eguraldiak ez du lagundu, baina bueno, egia da, izugarrizko lana egin dela antolakuntzatek, Bolondresei eskerra handia, eta Gorlan lasterketa oso polita ikusi dugu. Oso polita ikusi dugu gaurko emanaldi hau, Gorlako igoeraren 51. edizioan, laguntzaile guztiei, benetan, entzuten zauden guztiei, eskerrik asko, eta ea eguraldi honekin gutxienez katarro bat ez dugun harrapatzen. Bai, aurtengo edizio ere epikoa izan da, guztiak bezala 51. edizioa, horrek urtean urte horrenarekin esan genuen, Gorla berezia zela eta beste menderdiren bila, bagoaz, Gorlako igoerak merezi duelako, Gorlako igoera ez delako edozein lasterketa joki. Ez da edozein lasterketa, horrelako mendate bat, 20 minutu eta daukan historiarekin, historia handidun lasterketa da, eta nik uste dut aurten emanaldiari beste pauso bat eman diogula, eta benetan berriro eskerrik asko laguntzaile guztiei eta babesle guztiei. Bai, eta poliki retransmisioa izen joan beharra daukagu, Jokin, aurten ere plazerra, eskertzea hemen errealizazioan izan dugun Xaberbengoa ere, eta beste urte bete Jokin, ia hurren urtean zer usten digun lasterketak. Hori da, eskerrik asko guztioi eta hurrengoan gehiago.